Salbuespenak salbuespen eta keinuak keinu hizkuntza gutxituak ikusezin dira Espainiako Kongresuan. Orain arte ezinezkoa izan da gaztelania ez beste edozein hizkuntza erabiltzea. Ganbera horretako eztabaidetan, osoko bilkuretan edo ekinbideen aurkezpenetan. Bada egoera hori aldatzeko urratsa egingo dute PSOE, Sumar, RC, Euskal Herria Bildu, EAJ eta BNG talde parlamentarioek. Kongresuko araudia aldatzeko lege erreforma proposamen bat aurkeztuta. Horren arabera euskara, katalana, galiziera eta aranera erabili ahalko dira, batzorde, bilkura eta eztabaida guztietan bai ahoz, bai idatziz. Eguerdion guztioi, 12ak pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unean. Gaurko honetan hizkuntza eskubideak izpide. Sei indarrek adostutako idazkian ez dira espresuki aipatzen euskara, galiziera eta katalana. Horren ordez, testuan zehazten da, diputatuek aukera izango dutela autonomia erkidegoren baten ofizialtasuna aitortua duen edozein hizkuntzatan aritzeko. Horrek abagune bat zabalduko luke aranera ere, zerrendan sartzeko, baina ez asturiera edo aragoiera esate baterako. Astelenean egin zuten eskola sartzea Ipar Euskal Herriko milaka ikasleek eta gaur hasiko dira ikasgeletara itzultzen Hego Euskal Herrikoak. Ikasturte hasiera horretan Euskalgintzaren Kontseiluak euskaraz ikasteko eskubideari eta ezintasunei erreparatu dien hezkuntzaren inguruko azterketa nazional bat kaleratuta. Haren esanetan hezkuntza sistema funtsezko elementua da hizkuntza gutxitu baten berreskuratzen, normalizazio eta biziberritze prozesu transmisioa bermatzeko bidea baita. Hori kontuan izanik pausoak emateko garaia dela iristen diote eta horren bestez ezinbestekotzat daukate hezkuntzaren eremuko hizkuntza politiketan jauzi bat ematea. Gibiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ezin itxaropentsu agertu eta nere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela eta Ipar Euskal Herriari dagokionez han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizunak. Eskola sartza aipatu dugu eta injustu 4.167 ikaslek egin zuten eren egun Ipar Euskal Herriko ikastoletan. Izan ere bi urteko aurreko ondoko egunetan hartuko dute lehen aldiz eskolako bidea. Horrendako 4.200 ikasleen langa gainditzea espero dute Senpereko kolegio berrian eta agerraldia egin zuten Seaskako arduradunek atzo. Elin Elizalderen 82 aurrak
beste ikastuetako kopuruei gehitu zaizkie, gehituko zaizkie. Astelenean, 4.170 ikasleak egin dute sartzea ikastoletan. Lehertu eginda eskola garraioaren auzian, garraio enpresak esaten ari ziren, zerbitzua kolokan zegoela Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, eta azkenean atzo arratsaldean hartu zuten erabakia. Eskola garraioko enpresa batzuek gaur ez dute zerbitzurik emango Araban eta Bizkaian. Erabakiak eskola publikoetako 10.000 ikasle ingururi eragingo die. Nerea García lankidea dugu kameraren beste aldean Gasteiztik informazio gehiagorekin. Kaixo, Nerea. Badirudi ez du arazo teknikoren bat badaukagula, hala ere ikus dezagun jarraian bideo bat gaiaren bueltako informazio gehiagorekin. Eskola garraioko enpresen eta hezkuntza sailaren arteko eztabaidaren ondorioz, 10.000 ikasle inguru eskola garraiorik gabe gelditu dira irailaren 7an. Hau da, eskola lehenengo egunean. Pasaden astean Eusko Jaurlaritzak lizitatu gabeko ibilbideetan jardutera behartzeko nahitaezko betearazpen agindua ezarri zuen. Horrela, enpresa bakoitzak joan den ikasturtean egindako ibilbideetan zerbitzua ematea bermatu nahi du. Zerbitzua bermatu gabe duten ibilbideetan, iazko ikasturtean zerbitzua ematen zuten enpresek bete beharko dute premia hori. Garraio enpresa bakoitzaren kostu erreala ordainduko da eta 106ko etekin industriala aplikatuko zaio indarrean dagoen legediak agintzen duen moduan. Horrekin batera Jokin Bildarratz hezkuntza sailaren sailburuak ohartarazi zuen enpresa horietako batzuen artean jardunbide susmagarriak atzeman dituztela, prezioak itunduz eta puztuz eta lehiaketa publikora ez aurkeztuz. Praktika horien ondorioz aurtengo ibilbideen 111 bakarrik daude lizitatuta eta alde nabarmenak daude lurraldeen artean. Gipuzkoan ibilbideen 188% bermatuta dagoen arren, Araban soilik 117% bete da eta Bizkaian ez da lizitaziorik egin. Garraio konpainiek argudiatu dutenez, Jaurlaritzak ikasturteetan baino baldintza ekonomiko okerragoak ezarri ditu aurtengo lehiaketa publikoan errentagarritasuna arriskuan jartzeraino. Gainera, argudiatu dute hezkuntza sailaren aginduari menez egiteko eskubidea dutela. Eskola garraioa ez delako funtsezko zerbitzua. Gasteizen garela bada besterik aipatzeko irailaren 11tik 17ra nazioarteko magu ospetsuenak izango dira hiri buruan ere agertziak emango dizugu jarraian xetasunak. Aurten magialdiaren 35. edizioa izango da. Urtero jaialdiak Gasteiz magiaren hiriburua bihurtzen du eta nazioarteko mago eta artista ospetsuenak erakartzen ditu. 2023ko edizioan 40 mago inguruk parte hartuko dute. Italiatik, Argentinatik eta Japoniatik besteak beste iritzitakoak. Magialdiaren antolatzaileek balioan jarri dute jaialdiak izan duen bilakaera. Izan ere, Japoniatik etorriko dira Gasteizko jaialdiari buruzko erreportaje bat grabatzera. Nosotros siempre hemos considerado que hay veces una idea equivocada de que la magia está siempre relacionada con los niños. Nosotros damos espectáculos para adultos, para niños, para familias, pero sí que creemos que dentro de la programación tiene que haber un espectáculo especial para los niños. Siempre traemos referentes de la magia infantil, porque no se trata de que cualquier mago sirva para hacer magia para los niños. Magialdia irailaren 11an hasiko da eta 17an igandean amaituko da. Hala ere, asteburu honetan lehenengo ekintzak aurrera eramango dira. Larun batean ikuskizun bat egingo da eta umeentzako lehiaketa prestatu da. Astelenean programazio ofiziala hasiko da eta horrekin batera
ikastetzeentzako ikuskizunak. Hainbat ikastetze Federico García Lorca antzokira hurbilduko dira Erizmagoa ikustera. Astelenean eta astean zehar egingo dira Magia Hurbileko ibilbideak Erdiaroko hirigunetik. Hau da, 30 minutuko magia ikuskizunak. Aste artean berriz, 7 eta 12 urte bitarteko umentzako tailerrak hasiko dira Bibat Museoan. Eta Florida Zinema Aretoan proiekzioak antolatu dira Cineforum Gasteiz ekimenarekin batera. Aste azkenean aipatutako ekintzaz gain, ikuskizun dibulgatzaile bat egingo da emozioen magia lelopean. Ostegunean hain famatu diren erakusleioko ikuskizunak hasiko dira Gasteizko erdigunetik, eta asteburuan zehar zenbait gala antolatu dira nazioarteko magoen presentziarekin. Amaierako galak itziko du magialdiaren edizioa. Eta orain bai Gasteizekin konexioa berrartuta nerea aipatzea nola iraiaren 10ean korrelaren bigarren edizioa izango den hiriburuan laserketa hau solidarioa da, ezta? Hala da, bai, Karol, eguerdion, igande honetan korrela, lasterketa inklusiboaren bigarren edizioa izango doa, aipatu duzunez, eta lehenengo 700 izen emateek korrela 2023ko kamiseta ofiziala jasoko dute. Adela Araba elkarteak antolatzen du, eta alboko esklerosi amiotrofikoaren inguruan sentsibilizatzea, eta Arabako gaixo eta euren familien berrai erantzuteko funtsak biltzea da helburu nagusia. Ondo da, Nerea, bada informazio honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa, mi esker eta hurrengora arte. Mi esker zuei, aio. Eta Gasteiztik Iruñera, legegintzaldi berria hasi zenetik Iruñeko alkateak biogra esangura txuren ezbaia piztu du lehendabizi Gurutze Enparantzako parkina eta orain Sarasate pasealekuan. Bi proiektuak biltzen dituen azaleran zuhaitz handi asko dago eta horrek zer esana eman du Zabalguneko auzokideen artean momentuz lehendabiziko obra aldi baterako geratu bada ere Sarasateren erreforma dago orain auzitan eta oposizio ak horraren txosten gehiago eskatu dizkio UPN-eri. Kristina Ibarrola Kiruñeko aginte makila hartu duenetik bi obra polemikorekin hasteko nahiari ekin dio. Lehendabizi Gurutze Enparantza. Bertan parkina egiteko intentzioarekin esitu zuen ingurua, baina auzokideak antolatu eta parkinaren kontran martxan jarri zirenez, aldi baterako bederen geldiaraztea lortu zuten. Gogora dezagun plaza horretako ondare naturala oso handia dela. Duela 70 urten landatutako zuhaitz erraldoiak daudela bertan eta Zabalguneko arnasgunea dela. Bada orain Iruñeko alkateak beste obra polemiko bati ekiteko asmoa adierazi du. Iruñeko Sarasate pasealekua. Non berriz ere zuhaitz erraldoien ondare handi batekin egiten dugun topo. Pasaden legealdian laukoak bultzatutako obra hori Navarra Sumak, PPek eta UPNren koalizioak bereganatu nahi izan zuten proiektu baten bidez, non zuhaitzen mozketa kolokan zegoen. Lau urte beranduago proiektua arrartu nahi du Ibarrolak. Uste dut Sarasaten daudela oso ongi zuhaitz horiek, zeren uste dut ez zonalde berde bat eta hor egon daiteko oso gustora, eta orduan hori kentzea da pixkat pena, baina bueno. Hori, ez da beharra igual, ez dakit. Este horrenek egin gute nahi dutena, baina, bueno, baina hori dago zeritzia. Ba, bueno, hemen da, cemento, cemento eta cemento. Momentu, Iruñeko zuhaitz handitzen etorkizuna kolokan dago.
baina gogora dezagun UPN-ek minorian gobernatzen duela udalean, eta gehiengoak azken obra honen txosten gehiago eskatu duela. Udalak deituta elkarretaratzea egin dute aste azken arratsaldeetan Hondarribian asteleen gauean jaietan gertatutako bi eraso sexista salatzeko. Hala jaietan denak ez duela balio nabarmendu du udalbatzak. Egoera hala indarkeria matxistaren bueltako datuak zabaldu dituzte Nafarroan eta joan den uztaila indarkeria matxistaren hilabeterik txarrena izan zen. 205 salaketa jaso ziren, erdia baino gehiago indarkeria fisiko eta psikologikoagatik eta horietatik 45 sexu indarkeriagatik. Zehazki, Nafarroak 1.400 salaketa pilatu ditugu urtarrietik uztailera bitartean. Nafarroako uztaileko emakumeen kontrako indarkeria matxistaren salaketa datuak eskandalugarriak dira. Estatistiken arabera, uda biolentzia gehien pairatzen omen den urtaroa bada, Sanferminek ere badute eragina. Nafarroako emakumeen aurkako indarkeriagatiko polizia salaketen txostenak erakusten duenez, uztailean salaketen 142 hiriburuan izan dira. Uztailean aurkeztutako salaketak 205 dira. Foru erkidegoan azken urteetan hilabete batean erregistratutako prozedura kopururik handiena. Indarkeriarik salatuena indarkeria fisikoa da oraindik ere. Horrek agerian uzten du indarkeria fisikoa dela gehien bat indarkeriatzat hartzen dena, eta beraz, salatzeko errezena dena. Uztailean 105 salaketa aurkeztu ziren indarkeria fisiko eta psikologikoagatik, salaketen ia erdiak. 18 salaketa indarkeria psikologikoagatik. 37 salaketa babes agindua urratzeagatik eta 45 salaketa sexu indarkeriagatik. Azken horietatik 11 biktima adingabeak dira. Bukatzeko urtarrietik uztailera 1.180 salaketa jarri dira indarkeria matxistagatik. Nafarroak hausnarketarako tenorea hartu beharko du orain. Gizarte arloko gaiekin jarriki motela eta oztopoz betea izan da Irunen eta Hondarribian alarde parekideen alde dauden gizonek eta emakumeek egin behar izan duten bidea. Aurrera urrats bakoitza lorpen handi bat izan da eta aldeko keinu apalenek ere esanahi aski berezia izan dute bihar berriro berrituko dute usadioa Hondarribian alarde eguna baita. Urteroko moduan han izango dira Jaizkibel konpainiako kideak alarde abiatu aurretik desfilatuko duten ohiko eran Andreak eta Andreak ere onartuko dituen alarde baten aldeko aldarria ozentzeko era horixe den konbentzimenduarekin berriro goizeko 8 jota abiatuko dira gainera inoizko babesik handiena jasoko dutela espero da udane arbeo. Bihar alarde eguna izango da Hondarribian eta egun historikoa. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Jaizkibel konpainiak alarde publiko parekide eta bakarra nahi du. Ez du alarde baztertzailerik onartzen eta bidea oztopoz betea izan bada ere lorpen handiak izan dituzte. Ostiral honetan goizeko 8 hasiko dute alardearen aurretik Jaizkibel konpainiako kideek eta inoiz baino babes handiagoa jasoko dutela aurreikusten da. Izan ere alkatetzan aldaketa izan da justo urten Hondarribian. Abotsan hitz dago orain indarrean, urteetan EAJ egon denean. Jeltzaleek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin aurreratu dute bi desfilei harrera egingo diela Abotsanitz plataformako Igorren Paran alkateak. Bere lehen alardea izango da biharko alkate gisa. Udalbatzako gainerako zinegotziei eskatu die bi autuei txalo egiteko. Ezezkoa erantzun dute EH Bilduko ordezkariek. Jaizkibel konpainiari historian lehenengo aldiz Hondarribiko udalak egingo dion harrera ofizialan egongo dira zinegotzi subiranistak, baina alarde baztertzaileari ez diot harrerarik egingo. Harrera egiteak jarrera matxista baten konplize izatea dakarrelako. Alardeari normalean elizako atarian egiten zaio harrera, kale nagusian. Antxe egongo dira udalbatza eta diputazioko ordezkariak. Gainerakoan Jaizkibeli babesa erakustera joaten diren ordezkari eta eragileak Emakunde eta Euskal Autonomia Erkidegoko Arartekoa tartean udaletxeko arkupetan egoten dira, han espero dira aurten ere. Gipuzkoako aldundiari dagokionez aurten ere harrera egingo dio. Ez da lehen aldia, EH Bildu agintan egontzela 4 urtez harrera egin baitzien Jaizkibeli.
baina EAJ-ko aldu nagusi batek harrera egingo dion lehenengo aldia bai izango da biharkoa. Eider Mendoza diputatua Hondarribian izango da bi desfilei harrera egiten. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere mugimendu bat egin nahi du xumea biak ikusiaz Eliza atarian. Urteroko moduan jendez beteta egongo da kale nagusia eta ikusi beharko da zein giro izango den. Jaizkibel konpainiaren aldeko oihu asko izango badira ere tartean izango baitira alarde baztertzailearen aldekoak. Honekin politika arlora salto, Alberto Núñez Feijóo PP-ko buru eta Espainiako gobernuako presidente gaiak jarduneko gobernuari eta sozialistei dei egin zien atzo, Carles Puigdemont Generalitateko presidentoiak inbestidura babesteko planteatu duen xantaiaren aurrean atzera egiteko. L'abandonament complet i efectiu de la via judicial contra l'independentisme i els independentistes. Això és a l'abast del Parlament espanyol a través d'una llei d'amnistia que inclogui l'ampli espectre de la repressió iniciada des d'abans de la consulta del 9 de novembre del 2014, però també és responsabilitat del govern en funcions. Tarteka amnistia aipatu dugula, Ipar Irlandako gatazka armatuaren garaiko hilketen akusatuek amnistia jasoko dute, horiei buruzko ikerketetan kooperatzen badute Erresuma Batuko Komunen Ganberak atzo eman zion oniritzia lege proiektu horri, eta horrek praktikan auzipetzeak preskribatzea ekarriko du berekin beste hainbat ondorioren artean. Korrela kultura arlora salto, datorren ostegunarekin iraiak 14 itzuliko da musika zuzenean telebista saioan, 11 telebistara eta ikasturte berriak musikaren munduan dakarrenaz jabe izan gaitezen. Kameraren beste aldean dugu Koldo Otamendi saioko arduraduna. Eguerdion, Koldo. Eguerdion, Karol. Tira ba, ipatu legez, datorren astearekin izango da hueltan musika zuzenean saioa, 7. demoraldia dugu hau, ezta? Alaxe da, 7 urte hasi ginela ja honako saio egiten, Euskal Herriko musikaren inguruko saio bat Amerika telebistan, eta esan bezala, irailaren 14ean bueltan gara, material berriarekin, elkarrezketa berriarekin, eta hainbat sekzio berriarekin ere. Eta, Koldo, konta eguzu, zein erronkekin abiatzen da denboraldi berri hau? Bueno, esan daiteke, erronkak direla saioa hasi zen garaiko berdinak, ez? Euskal Herriko musika eszena aberatsatan anitza da asko eta gure saioaren bidez saiatzen gara hori guztia gure ikuslegoari helarazten, ez? Astero elkarrizketak osatzen ditugu, musika talde berriak ezagutzen ditugu, batzuk hasi berriak, beste batzuk ibilbide handiko taldeak, beti ere aitzaki hartuta disko bat edo gira bat edo zein nola soporta ateratzen dela berria kantu berrien inguruan beti ere,
ba, gure elkarrizketak osatzen ditugu, ez? Eta bide horretan, urrengo astekoa 429. saio izango da. Bai, ez, beraz, oraindik bueno, musika zuzenen saioa ezagutzen ez duenarentzat hortxe, ez? Azalpena apur bat zerekin topa daitekeen eta denboraldi berriko zenbat ataletarako dagoeneko, ez? Lanean izango zarete, agian batzuk tira grabaketak ere eginda, zein tokietara eramango gaitu musikak oraingo honetan? Bai, dagoeneko hasi gara, denboraldi berriko edukiak grabatzen, Lasarten izan gara, Pagolan izango gara laster, Iruñean eta beste hainbat tokitan arituko gara. Urrengo asteko talde protagonista Feline talde izango da, Gernikatik eta Jantzu disko berria besapean, hori izango da 421. saioaren eduki nagusia, eta hortik aurrera ba, Durangoko azokarako bidean ba, argitaratzen diren diskoi erreparatuko dugu nagusiki, hemendik abendura bitartean. Usta oparoa da, orain irailetik aurrera trena diskoan itz argitaratzen dira Durangoko azokara begira, eta horik izango da seguraski gure urrengo atalen bat protagonista nagusiak. Elkarrizketa mamitsuak dira gureak, lasai hartzekoak dira, 20 minutuko elkarrizketak dira, non taldearen ondik norakoa ezagutzen ditugun, noiz sortu ziren, zen musika klase egiten dute, zeintzu dira taldekideak, zeintzu dira berain eraginak, zuzeneko emanaldiak, eta guzti horrekin ba, beti ere musikaren protagonismo handiarekin, ez bai bideoklipak, o guk geuk lokaletan garrabatzen ditugun kantuen bidez. Saio pederra dela usten dut, zer esango dinik ba. Eta batez ere, musika berri ezagutu nahi duenarentza segurako erakusle joa hemen Amaika Telebistan. Hortze gonbita ez, saioa ikusleek ikusteko. Eta saioaren ondik norakoak aipatuta, bai esatea, azken urtetako urtegi berdinan itzuliko dela ez da? Balaxe da, ostegunero, gabeko 10:00 aurrera, ordu erdiko saioa, musika zuzenean telebista saioa, eta bertan esan bezala gaur egun. Euskal Herriko entxegu lokaletan gertatzen ari dena, pantailetara ekarri nahi dugun. Era berean, aieran ere ikusi daiteke saioa, maika.eu satari digitalean, bai eta hainbat sare eta plataforma digitalen bidez ere. Ondo da, Koldo, bada informazio guzti honekin hemen utzi behar dugu gaurkoz konexioa izango gara, datorren asteko oste egunera, mila esker ruekin tartetxoa hartzaren, eta hori xe, urren gora arte. Mila esker zuei. Eta honekin, heldu da gurean gaur magazineko lehen atalaren bukaera, eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko, laster gara gueltan. Lau aktorek eta antzerki zuzendari batek udako aste bat pasatzen dute etxe ezar batean, antzez lan bat entzaiatzeko. Egun horietan, neskak elkar ezagutzen eta pertsonei bakoitzak bere bizipanen berri ematen du. Maitasuna, edertasuna, fedea, adiskietasuna, eriotza... Jende askok esan digun gauza bat dela pelikula ikusita gero gogoa geratzen zaizkiola pelikula bizitzeko, gurekin egoteko. Orduan nik uste hori oso politia dela, ez? Itxaso Aranak zuzendutako filma abuztuaren 25ean estreniatu zen. Barbara Leinek, Irene Eskolarrek, Itziar Manerok, Elena Eskerrok eta Arana Berak protagonistak gorpuzten dituzte. Pelikulak dagoeneko harrera ona izan du. Lehenengo astean jende asko joan zen zinemara eta bigarren astean gainera jendea gehitu egin da. Orduan horrek oso positiboa iruditzen zaigu. Pelikulan 7 egun igarotzen dituzte errota zar batean eta errodajea soilik 15 egunetan egin zuten. Baina oso zainduta sentitu ziren besteak beste. Egia esan, oso egun gutxi genituen, eta hori egia da, baina egia da Itxasok oso argi zituela bere ideiak eta oso ondo antolatuta zeukala rodajea, orduan, eta baita ere zaintzak oso erdigunean jarri zituen, orduan, etzen egon askotan rodajeetan dagoen como urgentzia, violento, batzutan violento hori bat ere, ez? Arana zuzendariak gidoia ere erditu du, baina ezinbestekoak izan dira antzezleen bizipenak hori aurrera eramateko.
fikzio eta realitatearen joko horretan kapa ezberdina daudela, ez? Orduan, alde batetik antzeslan bat prestatzen ari gea, antzeslan horrentan daukadan pertsonaia dago, gero pelikulako itziar aktoresa, enaizela ni guztiz, baina gero baita ere pelikulaen amaiera badaude laugarren pareta hori apurtzen ditugun momentu batzuk. Orduan, ba kapa hoiek lantzen jutea, ez? Ba nere pertsonaia ni bezala ditzen dela pelikulan, itsasorekin baita ere aztertzen, ba zer naizen ni, nolakoa naizen, nolakoa izan naizen, eta ikusten ean nire ezaugarrietatik zein bueno, landu behar nituen edo jorratu behar nituen gehiago fikzio horretarako, eta zeintzu gero beste referente batzuk hartu ez, beste pelikula batzuetatik, beste liburuetatik baitaren. Antzesleak, zuzendariaren gertu-gertuko lagunak dira eta horrek naturaltasuna eman dio filmari. Eta nik uste benetan bereizten duena, eta nik uste horregatik bintzat niretzako egin proiektu berezia izan dela, benetan pelikulak esaten duna eta kontatzen duna adiskidetasunari buruz, emakumeen arteko adiskidetasunari buruz, benetan hor gertatu dela. Eta nik uste aktoresek izan dugun konpromezua lanarekiko etzela berdina izango, ba, igual ez bagina lagun, itxasoren lagunak izango zaren gure artean ez ginen ezagutzen, baina gero ezagutu gara. Las Chicas Están Bien pelikula zineman dago, eta grabaketak eta aurkezpenak bukatu arren, Manerok lanean dihardu. Beste proiektu batzuk esku artean baititu. Oraintxe bertan nago nik zuzendu eta idatzi dudan antzeslan batekin biran. Euskal Herrian orain ditugula Bilbon egongo gea Pabellon 6en urriak 21 eta 22. Lekeition urriak 13 eta gero besteak Euskal Herritik kanpokoak dira. Eta gero baita ere ETB baten estreinatzen dugun serie berria Itxaso surfaren munduan dabilena, Jon Plazaolak protagonizatua. Eta gero beste obra berri bat hemen entsaiatzen hasten gehala eta urtarrilan estreinatuko degula Bilbon. Eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea iritsi da, eta horretarako ba, gaurkoan gurekin dugu Asier Blas, EHUko irakaslea eta geopolitikan aditua. Ongi etorriak eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Bueno, hasiko gara, abuztu bukaeran izan zen BRICSen goi bilera, eta beste sei estukideren onartzearekin ba, amaiera eman zioten ekitaldiari. Horrela, ba, BRICSekoek Iran, Saudi Arabia, Arabiar Emirri Batuak, Argentina, Egipto eta Etiopia gonbidatu ondoren, ba, nazioarteko botere oreka irauli egingo dela diote batzuek, baina zure ustez, planetaren gaineko mendebaldeko kontrol aldiaren bukaera datorrenekin? Bueno, ez prozesu luzea da. Hau da, prozesu luze horretan dudari gabe hau mugarri importante bada. BRICS taldea, aurten beraientzako soin urte garrantzitsua izan da. Alde batetik, orain arte ziren bost herrialde horiek, Brasil, India, China, Errusia eta Hego Afrika, bostek lehenengo aldiz gainditu dute G7a barne produktu gordinari dagokionean erosalmenaren parekotasunean. Hau da, dolar korronteetan edo erosalmenean, ezta, esango genuke. Erosalmenean lehenengo aldiz bost hauek aurre hartu diote G7ari. Eta orain ba, edapen honekin, zabalkunde honek ekarriko ditu beste sei herrialde, dudarik gabe sendotuko dutenak beraien ekonomia. Ez da bloke bat G7a bezala, dena esan behar baldin bada ere, baina bada nolabait ere aliantza bat, eta aliantza horretan orain ba, munduko petroleoaren ia erdia kontrolatuko dute beraiek, eta gasaren herena. Baina baita ere hitz egiten baldin badugu ba, nekazal produktuetaz, badudari gabe Argentina, Errusia, Brasil, potentzia handiak dira. Eta alde horretatik ere, ba, janariari dagokionean potentzia handi bat izango da G11 edo G+. Hori bai, oroar BRICSekoek itxaropena sortu dute hegoaldean ez da eta bereziki Afrikan. Baina edapen hori bultzatu dute ba, Txinak eta Errusiak eta bi herrialde horiek euren agenda propioa daukate, beraz ba, beste behin ere ba, hegoaldearen beharrak agendaren lehentasuna ez dira izango, ez da? Nik uste bai, ez, beraien kasuan bai, BRICSen kasuan garbi dago gainera zehaztu egiten zaigu. Johannesburgon, egondan gailurronetan, 40 herrialdek parte hartu dute gutxi gora bera. Hau da, hegoalde globaleko herrialde askok parte hartu dute, ez direnak BRICSeko parte, eta ez direnak izango datorren urtean. Ezta? Alde horretatik BRICSak bai hegoaldeari begira daudela,
Eta hor, beraien artean ez dagoela bat egon zen. Egia da, Txinak adibidez, 10 herrialderen zabalkunde bat egin nahi zuen, eta Indiak 3 baino ez zituen nahi. Eta tartean, nagusik Errusiak negoziatu du, eta hor, erdibide batean, 6 geratu dira. Eta bazirudien hasieratik Argentina bai sartuko zala Brasileko abesten zuelako, naiz da momenturen batetan ere dudak sortu ziren Argentinan bizidan krisianizko itzorrengatik. Baina edozen kasutan badire azkenean Brasilek bultzatuta eta gainera Indiak ere nahi zuen, Errusek ere nahi zuen, oroar gehienek Txinak ere nahi zuen, barruan Argentinarena adostuta zegoen gutxi asko, esango genuke. Baina hortik aurrera, eztabaida desberdinak egon ziren, nahi ez da sartu Argelia. Argelia ez da sartu, baina Argelia espero zan sartzea. Azkenean ez da sartu ze Indiak ez zituen nahi herrialde musulman asko. Eta berriz Txinak zenetan zekan interesa, batez ere petrolio eta gazean, eta horregatik Emirato Arabiar Batuak eta Saudi Arabia sartu dira. Eta Afrikan behartzan pare bat herrialde gutxienez, Ego Afrikak 3 nahi zituen, azkenean 2 izan dira, Egipto alde batetik, bai, musulmana dela, baina ere garrantzitsua dela lehen gaietarako, eta gainera ematen duena da Suedeko kanaleko kontrola. Eta bestea, herrialde guztiagoen artean, esan ditugu 5, nogantxe hartan, sorpresarik handiena edo kakotxe artean, ez da sorpresa handia izan, baina Etiopia izan da, ez da. Argelia ez da sartu, eta Argelia ez da nesartu, azkenean Etiopia sartu da behartzalako Afrika subsaharianoko herrialde bat, eta bestaldere Etiopia barkatu oso herrialde garrantzitsua da kontrolatzeko itxaso gorria eta oroar golko pertsikoa eta konektatzen da oso ondo mendebaldeko Asiarekin. Eta hori izan da esango genuke sorpresarik handiena, baina nire agarri dutena da datorren urtean beste zabalkunde bat egongo dela. Hau da lehenengoa nola baitere, gehiago etorriko dira, jakina, Argelia sartuko da, garbi dago hori, litekena da, bare hor hitz egingo da Venezuela, Bolivia, Argentina sartzez baldin bazen, Bolivia sartuko zen seguruenik, Venezuela, Bolivia, Indonesia, guzti hauek sartuko balira aipatu ditudan horiek bakarrik, dagoeneko munduko petrolioaren 3/4 kontrolatuko lituzkete eta gasaren erdia. Eta etengabe egin dituzten diskursoak izan dira hegoalde globalari begira. Behin eta berriro adierazi diete, honekin bilatzen dutena dela hegoalde globalaren garapen endogeno bat, eta nazioarteko harreman ekonomikoak justuagoak izatea. Orduan, nire ikuspegitik, hori da, pixka bat, BRICSek erakutsi digutena G7-arekin alderatuta. G7 zer da? Amerikako Estatu Batuak gidatzen duen talde, bloke, trinko bat, non berak agintzen dut, eta besteek bere agindua jarritzen dituzte. BRICS zer da? BRICS da aliantza bat, askotarikoen artean, baude demokrazia liberala, baude sistema autoritarioak, baude herrialde musulmana, kristauak, eta beste lakoak, ez da? Eta gainez berein artean ikusi ikamika dazkate, Txina eta Indiaren artean, edo ikusi dugu, aztu zaigu bat, sartu den herrialdeteko bat, Iran izan da, noski. Iran ez dut kontatu, ze Iran dagoeneko Txina eta Errusiarekin parte hartzen zuen Xangaiko kooperazio esparruan, eta hauen aliatu oso importante bat da, Txina eta Errusiarena. Baina, Iran eta Saudi Arabiaren artean sekulako aurkakotasuna dago, eta horrek azaltzen du besteak beste, Yemenen egondan edo dagoen gerra. Eta zer lortu du BRICSek, eta nagusiki Txinak lehenago, eta Errusiaren bitartekaritzarekin ere bai, Iran eta Saudi Arabiaren artean distentsioa. Eta horren truke zer daude, BRICSetan. BRICSak ez dira bloke trinko bat, baina badira esparru bat herrialden artean nolabaiteko negoziazio eta akordioak lortzeko adostasunez. Ez dago lidergo garbi bat, nahiz eta jakin badakigu, BRICSen artean batzu direla bazkide gogorrak, Txina edo Rusia bezalakoak, eta beste batzuk jolasten dute zubilana egitera mendebalde eta Txina eta Rusia artean, India bezala. BRICSen 11 izango dira hemendik aurrera, baina posiblea da gehiago batzea. Hala ere, beste estatu batzuek nahi zuten lehenagotik batzea, zergatik gertu da orain? Garbi dagoena da orain arte ez zirela ados jartzen, beraien artean. Ikusi dugu batzuk presa gehiago zeukatela, esango genuke nagusiki Txinak eta Errusiak presa gehiago zeukatela zabalkundea burutzeko, berriz India uzkur agertzen zen, eta lehen aipatu dugu bezalaxe, goi bilera honetan 3 baino ez zitu nahi hartuatu,
eta azkenean, ba, negoziazio horietatik, negoziazio horiek urteetan zehar atzeratzen joan zirenak, ba, badirudi oraingoan bai, erabaki hartu dutela, segurunik badaude hor azeleradore batzuk direla, alde batetik kan, bizkortzaileen artean epatu genezake COVID-19-aren pandemia, eta errusiar inbazioa Ukrainan, eta horren arira sortu den gerra ekonomikoa. Eta bi elementu horiek nolabait ere bultzatu dute segurunik denboran zehar urteetan pentsatzen aritu ziren zabalkunde horretan. Horregatik da momentu birfundatzaile bat. 2024ean BRICSa ez da izango oraingo berdina. Birfundatu egingo da. 11 bazkide izango dira eta zabalkundean jarraituko dute. Datorren urtean goi bilera izango da. Kazanen, Errusian, dagoeneko esan dute hiria, eta hor aipatu dute ere zabalkunde berri bat emango dela. Eta litekena da 2025ean beste zabalkunde bat ematea. Orduan, prest egon behar gea, ba, 5 urteko epean gutxorabehera BRICSako 30-40 herrialde izateko. Ikusuko dugu gozatuko den ez, baina batzuk paperean hori dute. Asko zabalagoa izango da orduan BRICSa eta bueno, azken batean ba G7rekin aldatuta asko espuralagoa, ezta? Bai kulturalki, zein politikoki eta zein irakurketa egin daiteke horren inguruan? Indargune bezala edo algun aulesia bezala irakurri daiteke? Bueno, beraiek ez dira bloke bat. Orduan beraientzako beraiek ez dute pentsatzen klabe hoietan, aulesia edo indargunea. Gara hori da pixka mendebaldeko pentsamendu, ez da? Nola mendebaldeak mundua kontrolatu nahi duena da, ba, bori, ba, beraien taldetxo bat gotortu, trinkotu, eta munduari inposatu bere borondatea. Beraien logika desberdina da. Munduan desberdina gaude, interes nazional desberdina daude, denak dira legitimoak, baina batzutan, interes nazional legitimoien artean, talka dago. Orduan guk zer egin behar dugu, mundu multipolar bat eraiki, eta mundu multipolar horretan zer egin behar dugu negoziatu. Negoziatu eta adostasunetara iritsi. Baina, era gutxi asko orekatu batean. Ez mendebaldean gertatzen da bezala xe, orain arte mundua kontrolatu du goitik bera, eta gainera inposatu egiten du Amerikako Estatu Batuak bere borondatea, normalean. BRICS indartuak G7ari kontrapisua egin aldio ekonomikoki, adibidez aurten ba, BPGA gainditu du ba, BRICSa, baina politikoki ba, Txina eta Indiaren arteko lehiak zein eragin izan dezake? Bueno, ekonomikoki aliantza bada BRICSa, eta ez da aliantza politikoak, bi gauza desberdin dira. Eta hori da, ba, mendebaldeko erakundeekin daukan desberdintasun nagusia. Edozen kasutan Txina eta Indiaren artean ez da gatazkak egon, eta batzutan ba, noski berotu egiten dira, baina ulertu behar du Txina eta Indiak elkar harremanerako esparru desberdina dituztela. Eta gauzak momenturen batetan eskuetatik eskapatzen baldin bazaizki ere, oroar ba, elkar harreman ekonomiko oso nadute. Politikoki, bueno, politikoki ere ez da goharreman txarri. Egon dira orain elkarrekin Johannesburgon, egongo diren bezalaxe Shanghai Kooperazioko elkarteko bileretan. Ze hori askotan mendebaldean ez dugu ezagutzen. Shanghai Kooperazio elkartea da, badagoen kooperazio elkarterik handiena, ikuspegi militar eta ekonomikotik. Eta hemen India eta Txina elkarrekin dugu, Errusia ere bai, Kazajistan, Iran, eta abar, ez da? Orduan, alde horretatik, bueno, tensioiek jarraituko dute egoten seguruenik, baina oraingoz azkeneko urteetan oroar balantze bat egin beharko balute Txina eta Indiatik, beraien tensio horiek ondo bidetik kudeatu dituzte. Txina eta Indiaren lehia aipatu dugu, eta Errusiaren balizko ahultze batek zer nolako eragina izan dezake? Bueno, hor, askotan aipatzen dena da, bueno, erakunde guzti hori multilaterala gira, ez da, eta nik uste funtsean dagona, azkenean egin dizkazuen azeneko bigalderek irarri ikusten duguna da, bai, multilateralak dira orain, baina egunen batetan hegemon bat egongo da, eta hori Txina izango da. Eta orduan, ba, barnean, pixka bat hor, pitzadura gertatu daiteke. Non daude bi pitzadura nagusia, ba, segurenik Txinari ez aurrez, Txinaren indar ekonomikoa sekulakoa da, eta politikoa izango da ere bai, baina dudarik gabe bere bloke multilateral horretan, kako txartean blokerena, ba, India daukago alde batetik, eta estatetik Errusia. Errusia ahultzen baldin bada, ba, hor ere, ba, badakigu, Txina eta Errusiaren artean historikoki egon dira nola baiteko frikzioak, ba, muge dagokionean, eta txinatarrek ez dute azten 19. mendean Errusiarek jantzieten lurraldea, eta bar, nahi den guzti hori egia da. Baina edozein kasutan, Errusia eta Txinaren artean, 2001ean hasi zen aliantza prozesu bat, poliki-poliki, 2001ko uztailan,
eta azkartu egintzen 2022ko otsailean. Eta ordutik ia esan genezake G2 baten antzera funtzionatzen dutela, ofizialki ez da existitzen. Orduan, Errusia ahuldu daiteke, bai gerra testu inguru honetan eta anabasa honetan dudarik gabe ahuldu daiteke, baina gogoratu dezagun, oraingoz Errusiak pasatu dio Alemaniari barren produktu gordina adibidez, erosalmenean ere bai. Orduan, ez dirudi oraingoz ekonomikoki gehiegi ahultzen ari denek, justu kontrakoa. Indartzen ari da, nahiz eta, bueno, elementu batzuetan, bakigu, elementu teknikoetan eta arazoak izan ditzake. Baina, aste honetan ere zakin izan dugu, Huawei, lehenengo aldiz, aurkeztu du mobil bat, eta baita ere ordenagailu satelite bat, laptop bat, satelitea dukana, bere teknologia propioarekin, bere chip propioekin. Beraik azkenean egin dute. Horrek zesan nahi du, ba, horren hornidura segurtatu dakiokela ere Errusiari. Ordan, momentu honetan Errusia dakan gerra ekonomiko horretan, ba, segurenik puntu haulena da alde teknologikoa, eta teknologiko hori Txinak ondo bete dezake. Eta Txinak ez daka interesik Errusia ahultzean, justu kontrakoa, zergatik. Txinan entzat oso garrantzitsua da Errusia, lehen gaien hornidura bat segurtatzen diolako prezio merkean, eta gainera, bere merkataritza, bere Zeta Bidea edo Belt and Road Initiative hori aurrera eramateko, korridore komertzial oso garrantzitsuak segurtatzen dizkiolako. Eta badakielako, gainez, Errusia, ahultzen baldin bada, urrengoa, mendebaldearen ikuspegitik, urrengo pieza izango litzatekela Txina. Orduan alde horretatik ez dut uste, benetan Errusia eta Txina artean gatazka handirik sortuko doanik, inkluso Errusia ahulduko balitz. Beste gauza Indiaren, egia Indiaren hor ez da baida gehiago egon daiteke. Bestalde, G8-ak, G20-aren zorrea bultzatu zutenean, ba, ukatuko zernetik kanpo, ba, galditu ziren Argentina, Etiopia eta Egipto ba, garrantzitsuak ez zirelako edo. Baina oraingoan ba, BRICS-ekoek ba, zerrendan sartu dituzte, zer gertatu da ba, orain garrantzitsuak edo izateko? Bueno, a ver, gauza da G20-a. G20-a zer da azken batetan da G7-a, momentu batetan krisi ekonomikoa potolo daukagu 2008-an, egia da aldez aurretik bat zezkatela bilera batzuk, bueno, G20-a formalki nola baitere, hasten da taxutzen 2008-ko krisi finanzieroarekin. Claro, hori zer da, G7-a konturatzen da munduan bago dela beste aktore edo agente importante batzuk, eta nola baitere agente horiek kontutan hartze espaldin baditu, daukan arriskua da kontrabotere bat sortza. Tartan sortzen du G20-a. G20-an ez daude, hogei ekonomiarik aberatxenak, G7-an teorian zian historikoki G7 realde industrializatu denak, edo aberatxenak, baina G20-a ere logika horrekin eraikina izan zuten, baina ez da, kontutan izan dezagun, adibidez ez zegoela Iran. Iran da munduko errealdere hogeien artean dago, aberatxenen artean. Orduan, izango lirateke hegoalde globalean beraren gandik ez oso urrun dauden herrialdeak edo ezinbestekoak diren herrialdeak Txina eta Rusia bezala. Bueno, G20 hori krisi sakonean dago. BRICS-ek zer egiten dute? G20 horren bideragarritasuna erabat oztopatu. Ez da oraingo gauza, aldez aurretik hartatu zen. Xangaiko kooperazio elkartearekin eta BRICS-ekin. Baina orain BRICS-en edapen honek egiten duena da, ba bai, orain egongo da G20-aren goi gailurba Indian, ez da joango Xi Jinping, ez da joango Vladimir Putin, horregatik diot hemen, eta ez dute gainez pertsonalki hartu indiarrek, badakitelako dala, mende baldearekin Joe Bidenekin ez dutelako nahi eseri. Baina G20-ak momentu enten daukan bideragarritasuna txikia da, kuestioiai bat kosmetikoa da, horrelako gailurrak egitearena, ze funtzionalki ez daka bidean dirik. Mundu mailan ematen ari den ez egonkortasun egoera batean gaudela esan genezake, ba Errusiaren Ukrainako soberania. Eta, klaro, kontua da, gaur egun herrialde horietan badaudela burgesia nazional batzuk, badaude interes nazional batzuk, beraien gazteen artean eta klase desberdinen artean geroz eta alfabetizazio maila altuagoa dago. Hartzen baldin badugu India, independizatu zenean bere populazioaren 80%a zen alfabetizatu gabea. 80%a. Gaur egun ez da horrela. Gaur egun 80%a alfabetizatuta dago, badaude universitatea joan diren milioika pertsona, eta horiek hartu dute kontzientzia nazionala. Eta hori gertatu da beste maila batean, baita ere Afrikan. Eta Afrikan zagertatzen ari da? Afrikan dudarik gabe imperialismoak gehien ustiatu eta oroar okerren tratatu duen kontinente izan da, eta Afrikan orain, badaude
gazteak eta klase desberdinak kontzientzia nazionalarekin bigarren askapen nazionaleko prozesua martxan hasi dutena, soberania lortu nahi dutenak. Dagoeneko prozesu hori abiatu da, eta esango nuke 1945an hasi zela, baina bi momentu historiko importante izan ditugu 21. mendean, dala 2008ko krisia eta COVID-19 errusiarren inbazioa, bi hauek iaia parekatu egiten dute edo momentu berean sartzen ditu ze segidan etorri ziren, eta bi momentu hauek funtzionatu dute prozesu hori azkartzeko modu gisa. Une honetan, Afrika bigarren deskolonizazio bat hasita dago, eta Sahelen ikusten ari gara. Eta ez da kasualitatea, mendebaldean asko hitz egiten da, deskolonizazioaz, deskolonizatu behar dugu, ditu gure burmuinak, bla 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 bla, baina diskurso teoriko guzti horiek, orain, benetako deskolonizazioak martxan jartzen direnean, Afrikan, desagertu egiten dira. Ikusten askotan dela, gure autosatisfakziorako erabiltzen ditugun diskursoa, gure buruak zuritzeko, eta teorikoki ba, agertzeko oso aurrerakoia bezala. Baina justu, Afrikan hasi direnean deskolonizazio prozesuak, o, hasi ez, baina markatu, azkartu direnean eta prozesuiek indartu direnean ari Sahelen, entzuten ditugu mendebaldetik, eta mendebaldeko ezkerrekietik, eta progresismotik kritika gehiago, elkartasun hotsak baino. Deskolonizazio prozesuak aipatu dituzu Afrikan, zer espero daiteke mugimendu horietatik? Ba ez dago jakiterik, noski, ba, gugu estatu kolpeak direla, ez ziren herrialde demokratikoak, aurretik ere, oso esan ez dago jakiterik, eta leia badago hor. Leia horretan, por zierto, mendebaldeari ez doakio oso, no? Batez ere Frantziari, oso gaizki doakio, ez da? Jendeak, orain arte, etzekien, Frantziak kontrolatzen zuela Afrikako 14 herrialdeeren moneta. Bi franko daude, han, bi franko Afrikan, funtsean, beraien banku zentrala, gutxi asko, Parisen dagoena. Eta herrialde horiek askapen prozesu hori hasi dute, estatu kolpe batzuekin hasi da, eta ikusiko dugu non bukatuko duen. Frantziak aurre egiten saiatzen da, Mendebalde aurre egiten saiatzen da, Amerikako estatu batuak aurre egiten saiatzen da, iragarri ziguten Nigerren egingo zala modu batera edo bestera beraien aliatu Afrikarrekin esku hartze militar bat, baina azkenean ez dut egin, eta egin espaldin badute da Afrikan herrialde askok babestu dutelako praktikan ez egotea. Babestu baino barkatu oztopatu dutelako ez egotea horrelako esku hartze militar bat. Eta orduan, bueno, itxaron beharko dugu, zertan bukatzen duen, irabazikote duen soberanismo afrikarra, hori da lehenengo galdera, irabazikote du, soberanismo afrikarrak, askapen nazionala lortuko ote dute, eta bigarrena da, gauza da, askapen nazionala eta soberanismoak irabaztea, eta bigarren galdera da, eta ezakiguna da, ze forma hartuko duten herrialde horiek, ikuspegi sozial eta politikotik, hori horrek denbora beharko du. Eta bukatu baino lehen hasier, Azerbaijan eta Armeniaren arteko gerra lehertzear dagoela badirudi, zer kontatu aldiguzu gatazkorren inguruan, eta nola, zer eragin izan dezake Europaren egungo egoera konplexu horretan? Europaren, Europari ez dio eragingo, osea, errealitatea da, Europak dituen lokarriak Armeniarekin ba, oso simbolikoa baino ez dira. Osea, kristauak dira, Kaukasoan, eta Kaukasoan bi herrialde kristau daude, Georgia eta Armenia, eta gainontzeko guztiak musulmanak dira. Vale. Kaukaso hegoaldean, esan nahi dut, eta hortik bera. Asian daude, Asiako mendebaldean. Baina errealitatea da, momentu honetan, Europak daukala aliantza estrategiko bat Azerbaijanekin, ze Azerbaijanek hornitzen du petrolarekin eta gasarekin. Eta alde horretatik, batzutan, batez ere Frantzian, badagoelako diaspora armeniar bat, eta Amerikako estatut batuetan badago beste diaspora armeniar bat, mendebaldetik ba, nola baiteko keinuak egiten zaizkio armeniari, baina funtsean beti babestu izan dute Azerbaijan, armatu izan dute Azerbaijan, eta Azerbaijanek egin ahal izan duena, izan duena armeniarekin, o ahal izan duena, ez nahi izan duena, baina ahal izan duena. Vale, lehertzear dago gatazka hori, nik uste momentu honetan ikusten ari garena da, Armenia benetan isolatuta dagoela geopolitikoki, eta hori dela, besteak beste, beraien errua ere bada. Egia da, beraiek daukaten posizio geografikoagatik, desabantaila handia dituztela, ez dakate itsasorako irteerarik, mugak dazkate nagusiki Turkia eta Azerbaijanekin, beraien etxai historikoekin, turkiar herriekin, gero dakaten beste muga da Georgiarekin, Georgia herrialde
aula da eta gainera beraiekin ez dira oso ondo eramaten arrazo historikoengatik, besteak beste armeniar gutxiengo dagoelako Georgian eta Tbilisi historikoki ere momentu batzutan gehiengo armeniarrekoa izan da. Orduan badaude artean bere intentsioak, ezta? Eta gero dakate muga Iranekin. Eta Iranekin ba harreman ona izateko aukera asko dazkate, ze biei interesatzen zaie. Bientzako biek dute leia Turkiar herrialdeekin eta bereziki Azerbaijanekin. Kontua da Iran ba mendebaldearen etsai bezala izendatuta dagoela eta Armeniak beti nahi izan du nolabait ere ba mendebaldera gerturatu eta mendebaldeari keinuak egiten dizkio eta horrek kosta egiten zaio horrela, horrela bada ba Iranekin sortzea aliantza bat. Eta Iran bide batez esan dula dagoela prest sartzeko gerran Armeniaren alde. Gero zein dago Errusia. Errusiak ez daka muga Armeniarekin. Jendeak askotan hori ez daki, mapa ikusi behar da, eta ez daka mugarik. Egia da, Errusiak bere eragina hegoaldeko Kaukasoan mantentzeko, ba oso aproposa izan dela Nagorno-Karabajeko arazori, ze Armeniak behar izan du Errusiaren babesa, ba nolabaiteko soberania hori mantentzeko, edo de facto egoerari. Zer gertatzen da, Armeniak azkeneko urteetan, bereziki bada joera historiko bat, baina 2018tik pasilean iritsi zenetik boterera, Errusiaren kontrako zenbait keinu egin ditu behin eta berriro, eta orduan Errusiak ikusten duena da, ba, Armenia ez dela aliatu fidagarri bat, Azerbaijan ez da bere aliatua, baina Azerbaijanek petrolea asko dauka, gasa dauka, eta badakigu nazioarteko harremanetan ez daudela aliatuak, edo behintzat aliatu iraunkorrak, baizik eta interesak. Eta orduan, Armeniak gaizki tratatzen du bera babestu beharko lukena, Errusia, eta Azerbaijanek berriz kontu hondiarekin tratatzen du Errusia, no, bueno, adibidez, ba, egon zan kondena bat nazio batuen erakundean Errusiaren kontra. Eta nork bozkatu zuen alde? Armeniak. Azerbaijan ez zan joan bozkatzera, kontu zibil izan. Armenia ez zan ibili kontuarekin, mendebaldea, ba, pixka bat bere patrikan sartzeagatik. Baina mendebaldea ikusten dugu keinu horiek hartzen dituela, bueno, bai, ondo dago, baina gero ez dio laguntzen benetan, ezta. Orduan gertatu zen Armeniari da bakarrik gelditu da. Bakarrik gelditu da eta Azerbaijanek somatzen du. Somatzen du momentu hori iritsi dela eta litekena da ikusuko dugu, ba erasotzea. Erasotuko du ikusten duelako Errusiak ez duela babestuko. Eta orain, ba, atzo esan zuen Azerbaijanek, Amerikako Estatu Batuetako ejertzituarekin ingo ditularik eta militarrak Armenia. 65 militar, eta horietatik asko Guardia Nazionalekoak dira. Ez da oso serioa. Ba, azken horrekin utzi behar dugu, luzez egon gaitezke politika, geopolitika hitz egiten, eta ba, beraz, ba, Asier Olas eskerrik asko gurekin izateagatik, EATSuko irakaslea eta geopolitika aditua. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen. Eta orain jarraian eguneko solasaldiarekin itzuliko gara, gaurkoan Ibon Minika eta Zurine Rodriguez izango ditugu gurekin. Orain arte.
Kaixo, Lidia Insausti naiz, Arima Sobleko abeslaria, eta plazerra da zuekin egotea saio honetan, Gu Andereak abestia aurkeztuz ahalduntzeari buruz hitz egiten duen abesti honekin, beraz animatzen zaituztet Bizi Musika saioa ikustera. Amaika Telebistak web horri berria du. Aktualitatea, saioak, podcastak, programazioa eta gehiago aurkituko duzu bertan. Unean, uneko edukiak zuzenean edo nahieran, nahi duzuenean. Edo zein tokitatik Amaika Telebista denon eskura, mugikorrean eta ordenagailuan. Etengabean eguneratzen den informazioa. Hemen, amaika.eusen. Orubatak pasata dira eta iritsi da solasaldiari tartea irekitzeko unea eta horretarako ba, gaurkoan gurekin ditugu Zurine Rodriguez eta Ibon Meñika, kaixo eta ongi etorri. Zaresko.
Bueno, ba, salsaldiarekin bazteko, ba, alardea jarriko dugu erdigunean, izan ere, bihar Hondarribian, ba, alarde eguna dute, eta ba, urtero bezala, ba, Jaizkibel konpainia bertan izango da, ezta? Gaiari sakonago heltzeko, albiste bat jarriko dugu, eta jarraian helduko diogu gaiari. Bihar alarde eguna izango da Hondarribian, eta egun historikoa. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekide bat lortu nahian. Jaizkibel konpainiak alarde publiko parekide eta bakarra nahi du. Ez du alarde baztertzailerik onartzen eta bidea oztopoz betea izan bada ere lorpen handiak izan dituzte. Ostiral honetan goizeko 8:00 hasiko dute alardearen aurretik Jaizkibel konpainiako kideek eta inoiz baino babes handiagoa jasoko dutela aurreikusten da. Izan ere alkatetzan aldaketa izan da justo urten Hondarribian, abotsan hitz dago orain indarrean, urteetan EAJ egon denean. Jeltzaleek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin aurreratu dute bi desfilei harrera egingo diela abotsan hitz plataformako Igorren Paran alkateak. Bere lehen alardea izango da biharko alkate gisa. Udalbatzako gainerako zinegotziei eskatu die bi autuei txalo egiteko. Ezezkoa erantzun dute EH Bilduko ordezkariek. Jaizkibel konpainiari historian lehenengo aldiz Hondarribiko udalak egingo dio harrera ofizialan egongo dira zinegotzi subiranistak, baina alarde baztertzaileari ez diot harrerarik egingo. Harrera egiteak jarrera matxista baten konplize izatea dakarrelako. Alardeari normalean elizako atarian egiten zaio harrera, kale nagusian. Antxe egongo dira udalbatza eta diputazioko ordezkariak. Gainerakoan Jaizkibeli babesa erakustera joaten diren ordezkari eta eragileak Emakunde eta Euskal Autonomia Erkidegoko Ararteko tartean udaletxeko arkupetan egoten dira, han espero dira aurten ere. Gipuzkoako aldundiari dagokionez aurten ere harrera egingo dio. Ez da lehen aldia, EH Bildu agintan egon zela 4 urtez harrera egin baitzien Jaizkibeli. Baina EAJ-ko aldu nagusi batek harrera egingo dion lehenengo aldia bai izango da biharkoa. Eider Mendoza diputatua Hondarribian izango da bi desfilei harrera egiten. Eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ere mugimendu bat egin nahi du xumea biak ikusiaz Eliza atarian. Urteroko moduan jendez beteta egongo da kale nagusia eta ikusi beharko da zein giro izango den. Jaizkibel konpainiaren aldeko oihu asko izango badira ere tartean izango baitira alarde baztertzailearen aldekoak. Bueno, ba, urratzak entzun ditugu, izan ere, ba, besteak beste, ba, lehendabiziko aldia da, ba, alkatea karrera egingo diona, ba, alarde parekideari. Urratzak, aipa ditzakegu. Ba, begira, ez dakitzue, baina nik alarde egunarekin beti daukat, sentsazio oso gaxigoxoa urtero, ez? Alde batetik asko tristatzen nauen eguna da, beti negarraiten dudan eguna da, ez? 2023an oraindikan, ez, eskubide bat baino lorpenaz hitz egiten ari garelako, biolentziaz hitz egiten ari garelako eta diskriminazioaz hitz egiten ari garelako, ez? Nik ia urtero joeten naiz Hondarribira, ez? Babesa mutea eta oso gogorra da babesoren ez nola eman behar den babes, oraindik eskubide bat izan beharko zana, ez? Hori neri eragiten dit, ez, gazidaztun hori, eta bestaldetik ere oso egun goxoa da, ez? Ikusten dalako benetan herriak, bueno, bai, sugarrizko borroka egiten ari dala, ez bakarrikan emakumeak ere, gizonak eta jaizkibelez duela, ez amorea ematen, ez? Eta zein politia dan urtero ikustea, ba, jaizkibelalik eta handiagoa da, ez? Egia da, ez, esaten genuela, ez, egun historikoa, biharkoan ikusten urtero esaten dugula hori, urtero aurrera pausu txiki batzuk ematen ari direlako, nik esango nuke aurrera pausua baino konkistak direla, ez, borrokaren ondoriokoak badirelako, eta beti esaten dugu, ez, historikoa da, eta nahi gustatuko litzake historikoaz eta aurrera pausuaz ez hitz egin beharraz, eta orduan garaipenaz hitz egitea. Uste dut urte hori benetan izango dela urte historikoa, ez, garaipenaz, hitz egiten dela delako eta tamales garaipen hitza erabili izan behar dugulako zen bueno argi dakigu, ez, eskubideak askotan galtzen direla eta berreskuratu behar direla eta konkistatu behar direla, ez? Eta nik uste dut Hondarribian emakumeak bere eskubidearen alde borrokatzen ari direla, ez? Eta gero hain pasatuko dizute hitza, ez? Baina gero hemen nei min asko egiten dit, ez? Bai Gipuzkoako Foru Aldundiak eta bai alkateak egiten duen dikotomi faltzu hortara, ez? Agurra edo harrera emango diogu bi alardei, ez?
eta H Bilduko hautetzia oso ondo saltzen zuen, ez? Bi alarde horiek ez dira gauza bera, ez dira bi errealitate, ez dira bai dira bi errealitate, baina ez dira zilegizkoak biak, ez? Bat eta oso ondo esan duzue bideoan bastertzailea da eta bestea da alardea. Nik horrela definituko nuke, ez? Alardea, olegia, guztiona, holan ez definitzen du Jaizkibelek eta hori da. Guztiok, guztion eskubideak mermatzen ditu eta bestea ez da tradizionala, da bastertzailea eta biziki importantea da horrela enfokatzea eta horrela markatzea. Orduan bastertzaileari harrerarik ez. Ez da egin behar, ez? Da horregatik nik uste dut Bilduren jarrera zentzu horretan koherentea da eta logikoa. Logikoa da. Bestea da, bueno, ez, navegatzea kontradizio oso handi batean, ez? Bai, bueno, niretzako egun apurtzue berezie da, ez da beste diurtetetze da. Orduen, ni beti ikusten dut beste erabaten. Egunez, egia da, ba hori, ez, ba, normalen, bueno, telebistatik edo, oza, ez dut inoz bizi izan, Berton, orduen, egia da, seguramente, realidadea Berton bizitzeak bestelako, ez dakit, ikuspegi bat emoten dizu, ez? Nik uste dut hori baitere, zintzoa izatea dala. Hori izan da, egia da baitere, ba, ikusten duguna da, urteen poderioz, borrokaren poderioz, nagusik emakumeen borrokaren poderioz, ba, jarraia baztertzaileak gero eta babes gutxiago daukala, ez? Ondino dago neurtzeko baitere eta ikusteko baitere problematikaren neurrian oraino heltzen dan, eta bai batean, errealidade hori zenotakoa dan, ez? Baina argi dagoena da, eta ni zurin igaz bat dator, urterik urte egindako lan eta borrokan ondorioz, berenganatu, konkistatu, garaitu, berreskuratu eta parekitasun aldeko noraiteko norabiren aurrera pausuak emoteko moduak egon dira. Eta hor argi dagoena da, ba, seguramente, eta inor baino beto daki Bertone ba, borrokan ibili izan direzenak, ba, urteetan egoera asko zere lasgarri batean bizi izan deuri zenen ondorioz ere horrelako errealitate baterantz, aurrera pausuak emoteko aukera emon du, ez? Eta seguramente ez, ziur, oraindik orain, gauza pilo bat daude aurreratzeko, ez? Ba, nik uste dut hori nahiko argia dalako. Nik, eta hor aipatu duzunen ildotik baitere, iruditzen zait azpimagarria da baitere, da herri borroka edo jendartearen sektore handi bat egiten duen borrokaren ondorioz, instituzioak zenbatako jokabideak hartzera behartuak ikusten duten bereien burua, ez? Eta nahiko sintomatikoa da, ez? Emon izan direzen horreteko evoluzioak, ez? Nik uste dut, nahiko adierazgarria dela, batez ere JPNV-ren partetik eukin duen errealitatea aintzat hartuta, ba, bere jokabidea nola makillatzen duen, besteak beste Hondarribiaren udal galerak ekarri duen egoera, badakigu baitere nola hartu duen baitere Gipuzkoako diputazioa, eta nola baitere berrikuntza bezala saldu izan du, emon izan duen noiteko pausua. Ez danean berez horrela, baina egia da baitere da, eta zuek aipatu duzu moduan, eta uste dut zintzoa dela eta deskribatzen duzuela oso ondo, beste komunikabidea batzuek adibidez ez dute horrela adirazi, ez? Eta uste dut, benetan errealitatea adierazten duen elementu bat dela, ez? Eta da, instituzioek behartu ikusten dutela beren burua, egin handi batean, ba, herri babes hori baitere aurrerapen emoten duen enean, ez? Eta gero nitzako, uste dut daitere, alardearen borrokak eukin duen nobeiteko sinergia oso nabari bat dela baitere, eta uste dut hori baitere aintzat hartu behar dela, eta aitortza momia beharkola da, borroka feministak bere orokortasunen egin duen arekiko, ez? Alardearen borroka irla batean kokatu baino, ez? Gehiago dela, ba, borroka feminista baten testu inguru oso baten kokatzen den elementu bat, eta sinergia horiek baitere batzen direla, ez? Eta uste otorrek albitu deuela baitere aurrera pausuna bariago matera, ez? Orduan, ba, alarde palekide baten aldeko jarrera horretan ikuste dut, gero eta pausu gehiago moten eriela, eta uste dut norabi horretan seguramente, ba, odonik orain borroka asko dago egiteko. Eta lortzen dena ere, batentuz, ze atzera pausok emoteko testu inguru konplexu batean bizi gara. Eskubidez gabiltzala, ba, epai historiko bat eman du, Mexikoko Auzitegi Gorenak, izan ere, ba, erakunde feminista batek aurkeztu zuen babes helegite bat, ba, aho batez onartu du, eta ba, modu horretan, ba, maila federalean, babes konstituzionala eman dio abortatzeko eskubideari. Bai, sorion du behar du, ez, Mexikoko herriari, eta batez ere, bertako mugimendu feministari, ez, eskerrak ez Hego Amerikatik izugarrizko berri onak etortzen direla abortuaren kontura, ez, ari naiz pentsatzen Mexikon, baina baita Argentinan, baita Kolombian, ez, azken boladan, uste Europan justuki beste goera batean gabiltzala, ez, eta ofensiba baten
atarian gabiltzala eta kontraofensiba hori ere antolatzen gabiltzala, hori batetik, ez? Orduan sentzu horretan soriondu behar da Mexikoko mugimendu feministari, ez? Egia da Mexikoren borroka etzela orain hasi, orain dela uste dut ez dakit bi edo hiru urte egontzala lehenen epaiketa, epai hori esaten zuna, ez? Abortua berez legala zala, baina hemen zegoen ez erronka edo zen alde batetik espazio osasun publikoan egitea, ez? Zen askenean zuk esaten duzu bai, abortu eskubide bat bada, baina eskubide horiek gauzatu behar dira eta materializatu egin behar dira, ez? Eta hori izan Mexikon zegoen arazoa, materializazio hortan ba estatu batzuk aurrera joeten ziren eta beste estatu batzuk zentzu horretan ez nik apuntatuta dukete hemen ez 32 estatutik bakarrik 11 izan posible benetan abortua eta orduan orain lortu dana da justuki guztietan egitea, beraz izugarrizko garaipena batez ere ez jerarkia hoiek ez egoteko ez estatu batetik bestetik eta beste erronka batzan justuki ez abortuak praktikatzen zituzten medikuetari zen hoien gain inhabilitazioak ez egotea, ez orain arte 5 urteko inhabilitazioak zekarren legea, ez? Orduan, nik uste dut lortu dena izugarrizkoa dela eta zoriondu behar dela Mexikoko herriari. Ona ekartzaldea, beti nahi asko gustatzen zait beti gauzak ona ekartzaldera, ez? Orain esan dut, ez? Mexiko lortu dena da osasun publikoan abortuak egitea. Euskal Herrian 10 abortutik 9 oraindino klinika pribatutan egiten da eta nik uste dut dauteko oso importantea dela, ez? Egia da Osakidetzak ordaintzen dituela, alegia Euskal Herrikan edozein emakume abortatu nahi badu eskubia duke, baina konbenio bat dago klinika pribatuekin eta klinika pribatuak gauzatzen dute abortua. Zer esan nahi du hau? Abortuak gaur egun pribatizatua dagoela Euskal Herrian. Eta nahi hau esatea gustatzen zait, erakustekueren, askotan hitz egiten degula, ez? Osakidetzaren pribatizazioak eta nik beti esatzen dut abortua da lehenengo bastoia, ez? Eta orduan zentzu horretan ere, ba, bueno, hemen daukago ere izugarrizko erronka, ez? Abortua ez da bakarrikan pribatizazio kontu batengatik, ez alegia negozio batengatik, baizik eta estigma kontu batengatik, ez? Emakumea jubea lasaitasun osoz ambulategi batea, gripea dakagulako edo abortatuko dugulako, ez? Inongo beldurrik ez, ez? Eta abortatu dugunak oso ondoak egu zer dan klinika pribatu batera jutea, ia modu klandestino batean, ez? Eta aldarrikatu behar degula egiten ari garela dela eskubide bat eta inongo beldurri gabe eta inongo lotzabarik egin beharrekoa dela abortuak, ez? Nik igual eta gainera oso ondo azpilatu zurinek, baina igual elementu bat gehitza aldera nik horrelakoetan beti ukiten dut horrelako ez dakit izan zen. Gogoeta bat eta da mundu mailan eta gainera mundu konplexu eta globalizatu honetan neurtzen ditugula bait ere herrialde aurreratuek normalean batez ere bi irizpien arabera, ez? Daukon indarra almen militarraren arabera, ez? Gaur egun oraindik orain logika hori gailentzen da eta batez ere duen baiteko indar ekonomikoaren arabera. Eta horren ondorioz beti esan ohi da, orain leian dau, baina orain arte izan indana da Estatu Batuetak adibidez direla, ma munduko lehen herrialdea edo herrialderik aurreratuenaz. Eta niretzako horrelako egoerak justo txokea hori egiten dutelako, ez? Ba, ezin dezkoa dugu gure esatea lehen herrialdea edo herrialdea aurreratu bat dela, baina eta abortu eskubidea bernatu ez badago. Zer, beraz, orduen aurrerapena ez dakit non ikusten den, ez? Karo, ba, beste indikatzaile, beste ekologika batzuek lehentzen diren nara, beraz. Ba, gaur egun beste, ez? Ipar Amerika baita ere bai jartzen da, ez? Eta, ez ere, Latinoamerikaren ikuspegitik adibidez, ez? Ipar Amerika beti jartzen da, ez? Ba, kontinenteko nobeteko jendarte aurreratuen ikuspegian, ba, ikusi beharko genuke, ez? Orain arte Ipar Amerikan, adibidez, egoera honek edo elementu honek, ba, markatzen duela benetan zeintzuk izan daitezkeen termino sozialagoetan aurreratuagoak eta zeintzuk ezain beste. Eta orain arte behintzat Mexikon aurra pausu honba da orain emonda eta beste herrialde batzuetan aldiz, hau zapat zer duten txiroagoak edo atzeratuago zaudenak, ba, lortu izan dute. Orduan aurrera pena, betaurreko horiek aldatu berko genituzke nire ustez. Eta estatu bat dutak orduan ez erabaki, ez esan, errealderik aurratuena da. Ezin dut horregaz. Guztiz ados, ez? Eta abortuarekin, nik ustez bai abortuarekin eta bai berdintasun politikekin eta LGTB politikekin beti esan behar da, ez? Eta leheno alardean ekin ezaten genuen, ez? Konkistatu dana galdu daiteke, hori adibidez ikusi genuen
ikusi genuen bere momentuan Gallardonekin gogoratzen zaete, ez? Batean mugimendu feminista agenda aldatu eta bere gai bakarra abortua zen eta lortu genuen bide batez, ministro bat kaleratzea eta izugarrizko garaipena izan zen, ez? Baina adibidez ere ikusi dugu herrialde batzuetan ez dela bakarrik eskuinak horrelako atzera pausoak egiten dituena, ari naiz pentsatzen adibidez El Salvadorren, ez? Guda eta gero FMLN-ak ezkerrekoa garaipena lortu zuenean atzera pausoa eman zen abortuara eta gaur egun lege restriktiboena da munduan zehar, ez? Kartzelan daude emakume asko homizidioagatik, ez? Orduan, nik uste dut hemen badagoela alde batetik borroka feminismoarena eta kontu zibiligargea Elizarekin, ez? Eta nola Eliza sartzen da, ez? Beti zatu gure bizitzan eta baita gure aluan, ez? Eta zentzu horretan ere, nik uste dut kontrafensima oso gogor bat dagoela ere munduan zehar eta oso natural ikusten dagula Elizak oraindikan agente bat izatea herrian, ez? Eta askotan galdetzen diogu edo telebista bat jartzen dan, ez? Ke obispoak esan du, bueno, nor da obispoak, ez? Eta zentzu horretan ere, ba, emakumeak oso ondo dakigu eurekitz egiten dutenean, ba, gure eskubideak kolokan daudela, ez? Baina, bueno, nik ustez gaur soriontzeko eguna dela eta festejatzekoa, azkena izan zen Argentinakoa eta Argentina, ba, COVID-arekin harrapatu zuten garaipena eta ezin izan zuten ganoraz disfrutatu, ba, nik uste dut gaur oso gau polita izango dela Mexikon eta inbidiaz ikusten dut, ez? Elisa, dipatu duzula, horrein dinkoran gure nire karrita baitere asko dako egiteko, besteak beste Gipuzkoar guztien instituzio ardounak Elispean hartuko duelako baita lardea, eta keinu moduan kontsiatu. Denetarako bat daude. Bueno, orain beste kontu batzuk hartuko ditugu, ba, hizkuntza politikak zehazki, ba, kontseiluak eskatu du, ba, jauzi bat egiteko, ba, hezkuntzako hizkuntza politiketan. Astelenean, ba, sartu ziren iparraldeko aurrak eskolara eta gaur hegoaldekoak izan dira eta ba ikasturte hasiera ba honetan ba euskalgintzaren kontseiluak euskaraz ikasteko eskubideari eta ezintasunari erreparatu die ba hizkuntza inguruko azterketa nazional bat kaleratu baitu. Ikusiko dugu bideotxo bat eta jarraian helduko diogu gaiari. Gibiltzarrera joan den lege proiektu horrek euskara gehiago behar duela eta batez ere euskara gutxien dutenari gehiago emateko bideak jarri behar dituela. Uste dugu hezkuntza arloan ere hizkuntza politiketan orokorrean eskatzen dugun jauzia egiteko garaia dela. Nafarroari dagokionean, ba bueno, ezin itxaropentsu agertu eta nere jauziaren ideia hori uste dugu importantea dela eta Ipar Euskal Herriari dagokionez han ere ofizialtasun ezaren zama ikaragarria da. Oraindik ere ikaragarria handia da, erdia baino dezente gehiago bere eskola ibilbide guztian euskararen arrastorik jasoko ez duen ikasle kopurua. Politika eraginkorrak dira behar ditugunak, euskaraz izan behar badu guztion etorkizuna. Eskizabelek aipatu du, ezta? Ba, hezkuntza sistema ba funtsezkoa da, ba hizkuntza gutxitu baten ba berreskuratze eta normalizazio prozesu batean, ezta? Bai, eta gainera testu ingurua zu baitera aipatu duzu, ez? Gaur, aste honetan modu baten bestean, era mailakatu batean, gure aur guztiak ni gaur goizen egon naz, oianean, umeak, erbaten lehen egun alako eta urduritasun horiek eta emoten direlako, espero dut gerora hobetzen joatea, eta non hobe beharrez, baina egia da testu inguruan baitera emoten dela, ez? Eta hor, badau, hezkuntza eta hizkuntza noaiteko lotura horretan baitere, badaude gauza asko hobetzeko, ez? Are gehiago, testingura eta azkeneko ikasturtean desente hitz egin dugunen kontura, ziurrenik honetan baitere hitz egingo dugu, hezkuntza ea erabigirako hezkuntza legeidearen noaiteko balizko, ez? Aurrerapen eta aprobatze baten testinguran kokatzen garen enean, ez? Baina,
askotan horrek ere ez gaitu apurtxuet fokoa baitere desetxuratzera behartu behar, ze hezkuntza sistemak ezinezko daukolako, ez? Ez hizkuntzaren noiteko bermea bakarra izan, eta horrek esan nahi duena da maila batean hizkuntza politika integralen beharra badaukagula, ez? Eta egia da bertebrazio horretarako ezinbesteko elementua dela, eta oraindik orain gure realitate zatikatu eta erabat diglosiko honetan, ba, gure batez ere ondorengoek gehiengoak euskarari bizkarra emoteko, ez? Hezkuntza bide oso bat egiten duela, eta datuak nahiko esanguratsu dira. Nafarroa garaian igez, 160 baino gehiagokoek euskara beren ikase prozesuan baita ere lekurik ez zeukon ikasketa prozesu bat etean kokatua daude, eta Ipar Euskal Herrian 57, ez? Naiz eta orain pausoak ematen dira, eta nik gustu baita ere posgarria dela, adibidez, Ipar Euskal Herrian kolegio berri bat zabaldu izana, ez? Zehazkak eta euskaraz ikasteko aurra pausu gehiago mon, baina realitateak erakusten diguna da hezkuntza elementuen baita ere gauza asko dauzkagula egiteko eta hizkuntzaren papera klabea dela, baina aldi berean baita ere fokoa zabaldu eta gainera ikusten ari garen testuinguruan euskararen noiteko hizkuntza politika integral baten beharra daukagula, arlo publikotik hasita, jendartearen aktibaziotik jarraituta, oldarraldi juridikoei begirako erantzuna lotuta, hezkuntza legedi edo hezkuntza araudiei lotura, eta bar, eta barrak, ez? Orduan, horrelako subjektuek atentzioa jartze gainera kursua hasieran eta daukagune erronke gaineran, ezin dugu ez dare galdu pista datorren urtean ziurrenik, hiru herrialde hauetan baita hauteskundeak izango ditugula. Aurten, horregatik isilunaz, non desan, baina orduen aurki izango ditugula, ez? Eta orduen maila batean eta biatzen garela realitate oso ez dakit gordin batetatik, eta dela gaur egune marko hiru herrialde honi begira ere daukagun marko legala hizkuntzari dagokionean orain dela 40 urtetakoa dela, eta ez dira erantzuten gaur eguneko erronkei, eta horri berriztapen erabateko integral bat beharra duela, ez? Eta hor daukagu asko egiteko. Bai, bueno, nik uste lehenengo eta behin eskertu behar dela, ez? Kontseiluak horrelako dosier bat plasaratzea eta kontseilu berak egiten duen lana, justuki, ez, nahiko orokortua dagoelako eta nik uste nahiko kontzentzua dagoelako euskararen egoera ez dela bat ere ona, baina hemen dakaguna da izugarrizko fotografia on bat, ez, eta bada guretzako ele lanabes bat, justuki, ez, demandak eta estrategia hori diseinatzea aldera, orduan zentzu horretan nik uste izugarrizko lana egiten dula kontseiluak eta eskertu beharrekoa dela, ez, dago esaten dut justuki, ez, lehenuk ibanik oso ondo aipatzen zuen, ez, izugarrizko aldarraldi baten aurrean gauden, ez, hor nik uste dut kontseiluak ezinbesteko agente bat dela, ez. Hau esan da, egia da, ez, hezkuntzan jarri dutela begirada, kurtso hasiera dalako batetik eta hezkuntza aldetik erronka batzuk ditugula, asko izan gara gure lehenengo hitzak eskolan entzun ditugunak euskaraz, ni behintzat, hala esan nuen, ez, nire gurasoak erdaldunak dira, eta lehenengo hitzak euskaraz, nire lehenengo hitzak euskaraz, eskola batean entzun nitun eta eskola batean euskaldundu nintzen. Bide batez, ez guztiz, eta hau ere erakusten du, nola euskalduntzen du, tamalez gaur egun eskola, ez, gero euskaltegira jo nintzen, eta eskerrak ere euskara militantzia bat bezala ulertu izan dudala, ez, baina bai da euskalduntze agente ezinbesteko bat, ez, eta gainera da oso importantia izatea, ez, zen diskriminazio aldetik eta desberdintasun aldetik oso politia da eta ojala ume guztik bere gurazo euskaldunak izatea, baina ez da hori, ez? Eta ume guztiak eduki behar dute euskubidea euskara ikasteko, eta eskola da euskubide hori bermatzen duena. Horregatik uste berezik importantia dela hezkuntzan eta eskolan begirada ipintzea, ez? Hori batetik. Bestetik egia da hemen fotografia ikusita dakagula, nik esango nuke, como bi era, ez, bi estenatoki, batetik EAen gertatzen dana, eta bestetik Iparraldean eta Nafarroan gertatzen dana. Egia da, egoera latzagoa dela, bai Iparraldean eta bai Nafarroan, eta ara izugarrizko esfortzuak ipini behar ditugula, baina nire kezkatzen da Euskal Autonomia Erkidegokoa zergatik, zenen justi Euskal Autonomia Erkidegoan Euskararen aldeko diskurtso instituzional bat dago, ez? Eta egia da, Iparraldean, estatu frantzesa nahiko zubinista dela, eta euskararen
kontrako diskurtzak izan ditut, Nafarroan baita, baina nirea ez ditut entzun instituzionalki diskurtzo kontrakoak, baina datuak ez dira bat ere onak, ordun, zer da honen ondoria, baditugun politika publikoak ez direla batera onak, eta ez direla integralak zuk justuk izan duzun bezalaxe, eta hemen EAJ-ak gobernatzen du, beraz, erantzulea EAJ-ak izango da, ez? Neri, hau da, kezkatzen nauena batetik. Eta bestetik, eta asko hitz egingo dugu, eta asko hitz egin dugu aurten hezkuntza legeaz, eta importantia da, zen hezkuntza legea, bueno, ba, euskara, hor da, euskara da, dakan, ez nudo bat, ez? Ia dana egon gara hitz egiten pribot, itunpeko eta publikoren aldeko eztabaida horretan, baina euskararen afera ere oso importantea da hezkuntza legean, eta hortze hiru jarrera ikusi ditugu, bat Alderdi Popularraena, ez deta saldu behar, dakigu, danok dakigu zeinan, baina hortze dago beste bat, eta da PSrena. PSek argi eta garbi esan du, mai berdinean jarri nahi dula gaztelania, ingelesa eta euskera, eta tamales, eta ni honekin oso kritika naiz, uste dut bai EAJ-ak eta bai atze bilduk erosi dutela marko hori, ez? Eta gaur egun dakagun proposamena, mai gainean, aldatu daitekena, eta oraindik irekita dagoena da, eskolan bebi bat. Osea, eskola bebi batekin bukatu behar bala. Ni bebi batekin bukatu nuen eskola, eta geho, bost urte egon nintzen euskaltegian. Beraz, bebi bat ez du euskalduntzen. Ordu nik uzet hemen ere, beste roka badela, eta da, justuki, hezkuntza lege hori ezin du horrela bukatu zen. Holan, egoera berdinean egongo gara hemenik urrengo 10 urtera, ez? Gero helduko diogu hezkuntza legearen bueltakoei, eta orain bestelako gai bati heldu behar diogu, izan ere, Donostiako udaleku prebentzio, zu hiltzailtzaile eta salbamentu zerbitzua osatzen duen langileen kolektiboak nahikoa dela esan du. Izan ere, urteetan zehar, ez daie, euren aldarrikapenei erantzun udaletik, ez da? Eta gaiari heltzeko, pantailaren beste aldean ditugu, batetik Gorka Goiatze, zu hiltzaile zerbitzuko teknikaria, eta Luis Mari Zabala, Divizio Operatiboko ofizial ordea. Kaixo Gorka eta kaixo Luis Mari. Kaixo guardian. Karen hasiera 2011. Urtean kokatzen duzue, egun zein da egoera? Bueno, batetik utxuneak ditugu burutzen, batetik inspektore jefea jubilatu egin zen martxoak 3an, eta bestetik zuzendaria ere bere kargoa utzi du beste kargo bat hartzeko, eta momentu honetan gaude inspektore jefe gabe eta zuzendariari gabe. Uztailatik aurretik eta martxotik ere. Batetik burutzeri gabe gaudela, eta gero bestetik aurrekontu kasuetan bi aurrekontu nagusi daude, batetik orokorra, eta hori uztailan bukatu egin zen, agurtu. Ez dugu euki inolaz ere gazte extraordinario horik, nabarmena daba, etzela iristen, gutxiek izela, eta uztailan, abenduan bukatu behar zena, uztailan bukatu egin zen. Hor sartzen dira gauzak, oiko gauzak, konsumibleak, edo argindarra adibidez, edo horrelakoak. Mantenimendua, gasoleoa, gauz bozi horiek. Bestetik, inbertsioko kapituluan ere, aurten, raroa badare, 0 eurokoa izango da. Beste hainbat gastu eta izango dira udaletxean eta bar, eta gure kasuan, 0 eurokoa da. 2008 euroko inbertsio kapituluan, 0 euro ditugu. Hor, esaten dugun adibide, seguruzki aproposena da, familia batean, kotxe berri bat erostea, agian ongi dago, beharrezkoa da, baina beste mantenu gastu guztiak, elikadura, medikamentuak, arropa eta bar, horiek ere urte-urtero behar duze bere sarrera, ezin da 0 eurokoa izan, hori da, batetik esan. Eta gero bestetik ere, plangintza orokorra ere, etorkizunari begira ezean gaudela. Hau da,
adibidez, ibilgailu bat erosterakoan, hori ez da gauza bat egun batetik bestera egiten dena, baizik, eta lizitazio plazo batzu daude, luzera eramaten digute, eta askotan ba, bi urte baino gehiago pasatzen dira. Hau da, orain egon beharko ginake, hemendikan bi urtera beharko ditugun ibilgailuak pentsatzen, ba etorkizunen edukitzeko, gurutzeri gabe eta gauden bezala, ba dena zaildu eta egiten da ez. Bueno, inbertsio falta zoartarazi duzu ez da, ba, langileetan, azpiegituretan, ibilgailuen flotetan, eta ba, horrek azken batean ba, zuzenean eragiten du zuen egitekoan. Ez dakite udalarekin bilerak izan dituzuen, eta horrela baldin bada, egoeraren berri eman dio zuela imaginatzen dut, zein izan da udalaren erantzuna? Bueno, kronologikoki bilduta egon ginen, azte nagusian, gehien bat ere mobilizazioekin hasi ginen, eta zinegotziarekin euki genuen bilera ondoren ikusi genuen zinegotziak ez zigula inolako erantzunik ematen eta alkateari eskatu genion zuzenean. Alkatearekin azte nagusian euki genuen bileran, ez genuen erantzunik euki momentuan, eta orain arte guk berez jefaturatik bideratu den minimeokin behar diran dosierra pasadiogulako horren erantzunik ez daukagu. Ez? Bihar batzarra daukagu, gehien bat ere kolektibo guztia batzar bat egitera doa, ba, gehien bat ere hemendik aurrerako zer egin behar horietan, ba, zenolako mobilizazioak, zenolako neurriak hartuko ditugu. Ez? Baina, zoritxarrez, bueno, pues, Luis Marik esan duen bezala, zetik beharrak egun batetik besterakoak dira, eta erantzuna ja mai gainean enmarko luke. Ez? Eta, pues ez dago, erantzunik ez dago oraingoz, eta ikusiko dugu bihar batzarrak eta kolektiboak zer zenolako, pues bueno, gehien batera erantzun ematen duen eta zen horri ekartzen ditugun hortarako. Erantzun eza, inbertsiorik gabe, Uztailean bukatu zen aurrekontua, bihar batzarra izango duzue, ez dakit zer nolako pausuak edo urratzak eman ditzakezue? Bueno, alde horretatik jarraitu gehien bat ere arlo publikoari hiritarrei bideratzen eta komunikatzen ditugun beharrak, gehien bat ere presio hori sortzeko, eta bihar batzarrak ere bakiko du, ez? Osea, azkenean ere funtsezkoa eta gehien bat ere komunikabidei hiritarrei bideratu gure problematika, gehien bat ere mugimendu politiko hori sortzeko. Bestela, nahita nahiezkoa da gehien bat ere beraien erantzuna aurrera egiteko, ez? Beharrak daude, erabakiak hartu behar dira aurrekontuan aldetik, plangintzaren aldetik, eta presionatu eta bideratu gehien bat ere faltadan zuzendaria eta gehien bat ere inspektore buru horien postuak jabete eta egituran aldetik erabakiak hartzeko. Joak aipatitu zuen lehen, korapiloa askatu ezean ez dakit grebak edo mai gainean jarri dituzuen edo jarriko dituzuen? Bueno, mobilizazioak eta jarretuko diala, erantzunaren bat edo izan arte edo en fin, ikusi arte gauzak bideratzen hasten direla. Oraingoz ez da planteatu, ikusiko dugu bihar, gehien bat ere zenolako, gehien bat ere salto kualitatibo hartzen dan alde horretatik, adibidea daukagu, Bilboko parkean, Bilboko lankideak greban egon dira Uztailean, orain uste abuztuan ere egin dituztela, beste antolaketa arazoengatik ere berdin. Ikusiko da gehien bat ere hartzen nolako erabakiak hartzen ditu bihar batzarrak. Ba, eskerrik asko Gorka Goiatze eta Luis Mari Zabala zuen egoeraren berri emateagatik eta eskerrik asko. Bale, mila esker zuei. Eskerrik asko zuei. Bueno, ba, entzun dugu ez, inbertsio, 0 euroko inbertsioa, Uztailean bukatu zen bauren aurrekontua, ala ere Donostiakoa ez da kasu isolatua ez, ba, Bilbon bertan ere olako zeo zer gertatu da, langileak naskatuta daude. Bai, eske, kanpotik ikusita, ez? Urte osoko aurrekontua, ez? Kalkulatzen dezunean eta Uztailean bukatzea hori bakarrikan logika bataka zerbait oso grabea edo kontrolpean ez kontrolatu ezin dezazuna gertatzen bada. Ez da kauza. Ez da alan gertatu alegia. Gertatu indana da, aurrekontu gutxi jarri diozula hortara, ez? Baina are gehiago, inbertzioa zero behizala definitzea, nik uste dut, argi eta garbi erakusten duela zenolako baldintzetan dauden, ez? Eta
Hirugarrenik, hau justuki langileak eskatu behar dute, alegia, ez dira eskatzen ari soldata baten igoera, bidezkoa izan daitekena, ez? Eskatzen ari direna dira medioak. Medioak bere lana ondo egiteko. Eta hau da, benetan kezkagarria dana, ez? Gorputz publiko bat direlako, ez da, niari nesko goratzen ez pandemian zenolako diskurtzo grandilokuenteak entzun genituen eta zein importanteak ziren medikoak, eta zein importanteak ziren eizainak, eta zein importanteak ziren zuhiltzaileak, eta zero inbertzioa daukagu pandemia eta bukatu ostean, ez? Beraz, kezkagarria da eta erantzule argi badauka, eta da udalak, ez? Udalak da aurrekontu hori definitzen duna eta egiten duna, ez? Eta, bueno, argi eta garbi erakutsi dute udalaren jarrera ez dela bat ere gertua behintzat, ez? Bai, ni azken horreri, ez dakit, deigarren nahi iruditen dugate, berien adirazpenetatik, ez? Orain arte eta batez ere kontestu ikusita, ba, langileen borrokaren noiteko funts handiena ba, gehiago lotua izan dela, ez? Ba, bueno, ba, inflazioaren ondorioz kepairen orekatu egotean soldatak, eta ez horrelako aldarrikapen logikoak gaur eguneko kontestu hori lotuak, ez? Aldiz, azpimarra gehiena egin izan dutena gehiago izan da, beren lana modu alik eta ez duinen eta oberen egiteko beharreko lituzketen baliabideak, inkluso egituran dauden utxune batzuek ez betetzeak sortzen dituen horieteko, ez? Takit, utzikeriak edo kudeaketak edo antolaketarako ezintasunak, ez? Hori funtzionamendu eskaz baten ondorioa, baino ez da, ez da bestelako arrazoi baten horieteko elementua, ez? Eta gero, galdetu beharko nioke, ba, zuri jenplantatu den moduan, orduan zer da gertatzen nahi dana. Eta gainera, urte desentetsuko abia puntua jarri izan dute baitere, ba, egoera txartzen joan izan dela noiteko kokapena, eta nik uste dut hor badagoela oso sakoneko problematika bat horrekiko. Eta gero, batez ere, eta langile publikoak, eta zer motako langile funtzio betetzen dutenen testu inguran, klaro, zuhiltzailea dira. Eta azkenean, bereiek bereien lana egin ezin izateak ekartzen duguena da jendartearen, beraz, ez, gure noiteko, ez, ba, arreta edo da alakoaren noiteko jeitxira bat, kalidadean, egoeratan, arriskuetan, eta barra, tabarrak. Emergentzia klimatiko baten aurrean gauden momentu gainean, ez? Eta txortan, justu epatzen joan hori, ez, da hori, ez, u da baten testu inguran, zinezen ikusi duguna dibidez, ez, gradi goerek, zazuteak, eta bar gainera emon izan direla, ez, orduen, gauza hauen ikuste do, serio hartu behar diela urgentziz, eta benetan denbora luzatzeak ez dut uste inori laguntzen dionik, eta uste dut zuhiltzaileak zentzu horretan badabiltzatela pausoak emoten, dagokiona alarma eta urgentzia emon, eta nobeteko horrekiko nobeteko soluzio komun bat topatze aldera, beraz. Nik uste dut interpretatu behar zaiona da, dagokionari eta erantzunak arditzala. Bai, erakusten du ez, zuhiltzailetik aratago ez, zerbitzu publikoen kontrako jarrera hori ez, ikusitu hauek, baina oin dela gutzi ere ambulantziako langileak egon ziren protestetan, osakidetzako garbitzaileak ere ez, egon dira protestan ez, eta bueno, ikusten da, bueno, hortze dagoela eredu. Berriz ere, zer beti esaten dugu ere, sozioekonomikoa maiganean, eta alegia, zein da apustua, ez, ba, adibidez ambulantzien kasuan, apustua privatizatzea, mediku eta erizainen kasuan da, medikuak kentzea, adibidez ambulatorio batzuetatik, eta hemen ikusten duguna da, inbertzioak bera egitea, ez, lehenu ateratzen zen, jartzen aritzareten bideoan, zuhiltzaileen kamioi bat, eta pankarta bat jartzen zuten, eta hogei urteko kamioia, bueno, nik ez detu lertzen oso ondo, baina uste, hogei urteko, ba, nire daukat hogei urteko kotxe bat, baina nik kotxeak hartzen dit Gasteiztik Bilbora, edo, saiatzen nahi sikiera Gasteiztik Bilbora kartzen autobus hartzen dualako, ez, baina horrelako behikulo bat benetan, nik uste, izan behar dela ona, eta aktualizatuta, justuki lana beza dalako lana aurrera ateatzeko, ez, beraz, nik uste ere oso eskertzekoa dela, ez, zuhiltzaileak bere gain hartzea ere borroka hori zen, ez justuki ez dira bere lan baldintze ekonomikoen gatik, baizik eta bere lan baldintze duinen gatik, eta ematen duten zerbitzu batek, orduan ere eskertzekoa da egiten ari diren borroka, eta nik uste dut ere gizartearen implikazioa eta elkartasuna ezinbestekoa dela kasu honetan edo zerbitzu publikoen defentsa oro har, ez?
Zuinek aipatu denaren hildotik, iruditzen zaiten dira interesgarria dela, ba, bere plantatu duten borrokaen horieteko, ez dakit, norabidea baitere, eztabaida sozial publikoan baitere uste laguntzen duela, ze askotan eztabaida antzuetan erortzen gara, ez? Talangile publikoa, grebak edo horrelako eskubideen planoetan borroka plantamendu bat egiten dutenean, jendartaren zati bategaitik esan dezagun, badoka, ez? Ba, neko privilegiatu moduan kontsiatzen ditugun pertsona dira, eta orduen dabiltzatela gehiago lortu nahiean, eta bar, eta neurri batzuen batzutan badago, baina ulertzen zait. Osa, ez da bai da oso antzuan erortzeko arriskua daukogu jendarte moduan, ez? Eta uste dut, justo borrokaren eta aldarrikapenen noeteko norabionek, uste dut laguntzen digula baitere ez da bai da dagokion eran kokatzeko. Langileak, behin eskubide guztiak, izateko eskubidea aukatela beraz soldata duin eta bertabarrak, eta ez baukate hori bermatzeko eskubidea unberglukete eta borrokatzeko eskubidea, baina aldi berean baitere funtzio publikoak betetzen dituzten pertsonak, langileek, ze babes sozial, politiko, instituzional eukin beharko lukete berien lana alik eta moduiko berena inean izateko. Ez? Eta kasu honetan badirudina da zuhiltzailek ez daukatela baliabide guztiei bermatua. Orden, funtzio publikoa, politika publikoak eta ez, babes publikoaren inguruko eztabaidan ikusten zabaltzen dutena desentetxu eta uste dut interesgarria dela, jake bizi duten, ez, eztabaida plan horretan baitere kokatzea. Bai, azkenean bestelako aldare batzuk ikusi ditugu, ez? Ba, ez dela kapiaren edo soldata igoeraren hori, baizik eta ba, baliabide gabezi hori, ba, azkenean horrela ikusten da, ez? Ba, zerbitzu publikoen murrizketa, privatizaziorako joera, baina horri behin alde batera utzita, beste gai bati helduko diogu, izan ere lehen egon gara hitz egiten, ez? Hizkuntza legearen inguruan, aipatu duzu zuek, ba, nola euskalduna izatearen, bueno, hori bultu dezakeela, baina orain, ba, bueno, desgaitasun bat duten hainbat pertsonak, ba, salatu dute badibidez, ba, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege proiektuan ikusezinak direla. Orain bideotxo bat ikusiko dugu eta jarraian helduko diegu gaiari. Lehen hitz egin du euskalduntzeari buruz, ba, lehen bebi maila bukatu behar zela batzilergoan, orain ze bat maila lortu nahi dela, orain ba, bueno, ba, ez dela inklusiboa hezkuntza lege hau, ba, ez dakit nondik edo begiratu ba, gabezi asko ditu legeak, ez da? Bueno, izugarrizko lege baten atarian gaude, ez da gaina ez da edozein legean, guztiet, ba, legislaturan egongo den legerik importantena, bide batez ez dakit nik aterako dan, edo ez, lehen oibon esaten zuen ez horren gortean hauteskundeak izango ditugu Eusko Jaurlaritzaenak, eta legea oraindik egiten dabiltza, osea, berez gerta daiteke edo jun gaitezke estenatoki batera, zeinetan legea bertan bera geratzen dela eta berriz hasi behar dan prozesua, ez? Noren porrota den hori, hori eztabaidatu beharko dugu, ez? Gobernuaren porrota den, alderdi guztien porrota den, gizartearen porrota den, bueno, hori ikusiko dugu. Baina gaiari helduta, egia da, bueno, mai gainean ipintzen den kritika oso zilegizkoa da, eta berriz ere, zuhiltzaileen kasuan bexalaxe, berriz ere kolektiboak, berriz ere gizarte zibila esan behar du, zein den arazoa, eta konponbideak mai gainean ipini behar ditu, ez? Den hemen agertzen dena da, arazo bat dago, diversitatearen inguruko planteamendua murriztaitzailea da, ez dakar aukera guztiontzako, eta orduan hauek dira planteatzen ditugun neurriak, ez? Material didaktikoa egon behar da ondo pertsona guntzako, diru laguntzak jaso behar dira, bueno, niretzako oso logikoak diren neurri batzuk, eta gau galdera da, zergatik hori ez zegoen xiriborroan, nori ahaztu egin zaio,
ez? Eta hori justuki da ikusgarriak egiten dituena, ez? Baina niretzako oso preokupantia da, ez? Lege bat egiten denean eta hau azaldu behar da, ez? Lege bat egiten denean normalean gobernuak bere xiriborroa mai gainean planteatzen du, Eusko Legebiltzarrean aurkezten du eta orduan sortzen da prozesu bat zeinetan bai gobernua eta bai oposizioko alderdiak aukera dakate gonbidatzeko legebiltzarrera hainbat kolektibo eta eragilei bere ekarpenak jasotzeko prozesu hoia pasa da eta aldaketak ez dira egon alegia proposamen hauek ja mai gainean jarri ziren modu formalean instituzionalki eta ez dira gehitu dakagun ziriborro bigarren ontara, ez? Orduan, zergatik ez diran gehitu eta zergatik zeuden hasieratik da gobernuak erantzun behar duen galderei eta hirugarrenik sartuko ditu. Edo oraindik lehen mailako eta bigarren mailako ikasleak egongo dira zen hau egiten duena da justuki hori, ez? Euskara bezalaxe, ez? Lehen mailako eta bigarren mailako ikasleak eta nik uste berriz ere, ez? Eskola izan behar dela demokratizatzeko eremu bat, ez? Eta zuk ez dakit, ez? Ba, sindrome daun izaten badezu, zergatik egon behar za, zu eskatzen, zuri, zuk behar dituzun, zuretzako ohikoak diren kontuak, zuk eskatu behar, ez? Nik uste, eskolak eman behar dizula. Nire, ados nago, eta ganera, egia da, bueno, batetik irudikatzen duena da, bueno, legedi edo afera guzti honek daukan garrantzia, ez? Dauka dimentsioa, zenbateko eragin maila eukin dezakeen, eta zenbat jenderi, ez, eragiten dutzen, eta herri gisa baitere zelako garrantzia duen, eta bigarren daukan horiteko arista guzti hauek daukaten komplexotasuna, eta horri baitere erantzun beharra, ez? Porque hor daukontu, ez? Dauden elementu guzti hauek erantzun behar dion, noeteko legedi bateratu baten bila jo beharko niateke, ez? Hori izan beharko niateke guran bizinu, ez? Eta balin eta horrelakoak ez badaude, ba orduan hankamotz geratzen da. Eta hori da, ez? Pretentsio moduan, inkluso jendarte moduan, ustot jarri behar dioguna, takit ez? Tentsio moduan, ez da bai da guzti honi. Bigarrenik egia da baitere, horrelako beharrak eta horrelako problematikak edo izan dituztenak, sarri beste gare batzuetan baitere sindikatuek edo irakasleak batez ere, ez? Bizi izan dutelako gela barruetan, ez? Horrelako beharrak eta behar hoiei ezin erantzun, murrizketen ondorioz eta egon diren bestelako galera batzuen ondorioz, pasalaketa baitere egon izan da, ez? Baina egia da eso ez saiola ez erantzun eta horrelako kolektibo baitere egin zen dutenean baitere momentu zoran arte behintzat ez dago erantzun bat, ez? Eta orduan Bai, horretik, ez? Sindikatuekin babesarekin datoz. Bai. Esan nahi nuen esan, ez? Sindikatuen noeteko aldarrikepen barruan baitere egon izan dela, ez? Gela barruan dauden behar esan guztiei kubritzeko, behar direla refortzu gehiago, pertsonal gehiago, eta baliabide gehiago, besteak beste horrelako egoerak ezpa bere, ez direlako bereizketa bat emoten dalako, eta ez direlako behar beste asetzeko moduan egongo ez. Eta orduan, nik uste dut, horre maio batean bebai, adierazten duena da, ezke gure jendartearen noiteko isla izan beharko litzateken legedi baten aurrean gaude. Nik, helduko da momentu igual beste egun baten hitz egitea honi buruz, baina neurri baten preokupazio puntu bat badauko, eta ez dakia lako benetan duen garrantziaz jabetzen bagaren eta horren inguruan hartzen ari diogun dagokion pultxo. Zau ez da alderdien, kontuz, alderdi badaukate paper oso garrantzitsu bat, instituzio badaukate oso paper garrantzi bat, sindikatu badaukate oso paper garrantzitsu bat, sektore zaurgarriak edo bestelako sektore antolatu batzu daukate paper garrantzitsu bat, baina benetan, hezkuntza legediak erantzun beharko lioken gaur egun gure jendarte hobetzeko eta justuago bat eta berdintzalego baten norabidean eman beharko lukeen tresna bat. Eta seguramente tresna horrek ez du guztia setuko, baina horrek lagundu beharko luke. Eta ez dakit, inkluso horren logikan gauden. Horren ondorioz, eta bukatzen dut, horren ondorioz horregatik iruditzen jazte oso ez dakit zena esan, porque zuko horrein apuntatu duzun, eta baina nik horrela indotu dut, eta ados nahuelako, ez dakit zen baita arte baitere, zelako, ez dakit desan de kalifikatu, harinkeri posible baten aurrean aurki gaitezken, kontu asumitzen ari garelako, egin handi batean, jakin badakigulako, testu inguru politikoek edo elektoral ekar dezaketen, noeteko, norberaren beharri zanek, gailen daitezkelako,
horrelako hain garrantzitsua den ebazpen baten aurrean. Eta horre mai baten jartzen gaitu. Puntu bat bakit buketzen ari dela. Lasa, igaz. Bora, guzti jabaz planteatzen ari xean egin, baina pixkat bueltatzen gaiara, alegia, honeta. Zuk esan duzun ez dako oso klabea den gauza bat, baina nik egituko nioke edo erpin bat ipiniko nuke, zuk esan duzu ez askotan, ez geha hiegatzen, ez berizitasun dituzten pertsonei murrizketak egon direlako, eta egia dala, baina nik egituko nuke, ere gure irakurketa biziki kapazitista. Dalako, ez? Lege hau pentsatzen dugulako, gorputz batzuentzako, pertsona batzuentzako, ez? Idealak direnaz, euskaldun ideala, gorputz ideala. Eta nik uste ere hori aldatu behar dela, dugula ez bakarrikan lege honetan baizik eta oro har lego guztietan, ez? Ume bat aulkian egoten bada, edo sindrome dauna badaka, edo ez badautzunte, ez da arraroa, ez da ez gaia ume bat. Ez? Eta honekin, lan egin behar dugu, eta honekin egin behar gure politika publikoa, gure sindikalgintza, gure borroka, ez? Gorputz guztiak balio bat dakate. Eta gorputz guztiak hortxe daude, ez? Eta niretzak hori importantia da, ez murrizketa bakarrikan, baizik, eta ikuspegi global hori. Azken horrekin, amaiera eman behar diogu gaurko solasaldiari, eskerrik asko Zuriñe Rodríguez eta Ibon Minika gurekin izateagatik, eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko albisteekin, Irati Jartaren eskutik.